Arratsaldeon ikusen zule guzieri hemen gira Siberuan aldiuntan lehen aldikotz ustez hastekoen ene gogoak ez manima daut huts egiten eta ala ikusten duzuen bezala laguntzaile berri bat arratsaldeon Xabi Negeloa. Egin momenat. Hala, ez da arras berria laguntzaileetan behar berria da, menan pilota zalea handia, deia ez bali da haintza aga ere, beraz, untsa ezagutzen du pilota eta segur bere ikuskizunarekin lagunduko gaituela partida honen komentatzen. Arratsaldeon eta ongi etorri, beraz. Bai, egin momenat, egin honen behazale guziek. Zure etxerat kasik hemen Siberuan. Bai, ez dakiat joranik jenik tienez hunat, eta bai, paraleko pilota bat zordiak hebenko trinketa haitatu, eta so kontent hebenik gaitia. Partia haiguaz. Hala, trinketa edera, ezaintzara, trinketa frango berritxua egeran, soma badu hamar bat urte egina dela, holako zerbait? Bai, ez dakiat xuxen, holako zerbait egean. Ez tiagu hani jabilten heben, mena egiaduk oso trinketa egerra dela eta berezko entako partidentako ebai. Oso partida edera egiten dutila bai. Hala, berezkoak ere, luk dira hunarat xapelketa jokatzerat urtean behin bederen, eta liuntan amaturrak ukan ditugu, zenta eskoaleriko finalerdiak, iparaldeko finalerdiak sikituko ditugu atxalde untan, lehenik gazteak hariko dira, eta ondotik helduak hunen partida untarik landa. Hala, beraz, lau pilotariak hor ditugu, ikusten dituzuen bezala, epailea ere ezaguna, nolaz ez Gilbert Ducazu, hori ere aspaldikoa, eta plazerekin hau ere jindena itxasutik hemen Siberu alde untarat. Hala, beraz, ari dira berotzen, ez dute arras bukatua, eta emeki hasiko dira. Beraz, partidan sartzeko, nojokanen ditugu partida hortan? Ordin bai, alde batetik abajatia pilota bat zordetik izanen dutugu behaz Mikel Arginegi eta Theo Etxeberri, eta bestetik Aitiena goizeko izaja entako, aitzinetik Matin Garratex eta gibeletik Luka Bidar. Hala, Bidar familia ezaguna dena, hor gaztea baita Luka, benan bere anaiak ere aspalidanik eri dira kiloluntan pilotan, bai Tibo, baita ere antzitut beste lizenak. Arnoe bai, eta bai plazan batez izgerriko emaitze hunak emaiten dutinak. Hala, eta uste dut, arreba bat ere pilotan antzitut bere izena, benan ikusi dut eta badakit familiakoak direla eta bat ari delarik usu familia guzia hurbiltzen da eta joiten da besten ikusterat. Hala, beraz, aurkezpena egina eta lehen botzea izanen da abarratean kuendako eta lehen tantoan sartu du, beraz, lehen botea Mikel Argindegik barkatu. Bai, tian hor sailat justo ezagri eskerretaik eta ezin bildu Garratexek aidez, heia berlekilat sokatzen dinez. Abiatzen da. Mikel Arginegi eskerra beraz, eta Matin Garratex ere eskerra beraz, bi eskerrekoen lehia ukanen dugu entzin hortan. Liuntan atiko botia ere mandute eta lehen punduak beraz gehiago iraunen du. Egan behar da, Luja Frango leuna iduriduela, kasik berina iduriduela, baina horren buru ez da hain fitze joiten, pilota ez da sobera abiadura handiarik eta pilotariek balute parada jokoa egiteko alere eta pilota sobera fitze joan gabe. Hala, puntu edera egiten dutena hor. Hor kaso, Tibok utzi du pilota erdian, baina untsa ateratzen dako alere silotik. Eta berrizeko ezkerreko alderat, indartsu Matin gibeleko alderat. Teok erdian uzten pilota hoi. Eta Lukak taulan gainerat, nahiz eta ezkerreko pareta onkitu duen. Untsa biltzen, justo eta berriz Txeberrik taulatiko segurre, jokia begain hartzen, tau eskerrilat buz. Hale, pilota edera hor Mikelentzat eskumpa usaltzen, bigarren aldiko txiloan, baina berriz ateratzen da. Bidarrek berriz padabadu, untsa altsatzen ez, lehen sailat, eta Arginegik berriz emaiten. Taula luze bat Bidarrek, ungatiko da gibelin, edo haide hartzen ez, ungatzen da.
berriz eskerrat buz, haidez garratek, untsa luzatzen, txarra izanen da, eta bai, txarra. Hala. Junda hiltzea eskuineko pareta horta. Eta pareta, berineko paretararik beti nekeziak pilotarientzat, nahi zute beti usaiarik eta beti batzutan hartzen ditu efetuak ere. Eta beraz pundu luze untatik landa, lehen berdinketa ukanen dugu batetan. Bat berdin beraz bien hartzean, eta ara izolako punduak okosiko ditugu, zen dago loriatu gira hasteko. Bai, pintu edeka. Eta bai, garratek abiatzen, haik eskuinat busakatzen, sotaman azuntza biltzen, txeberik. Erditan oai bidarrek, sailat buz, eta rindegik berriz erdita haidez. Bidarrek arte xadez, erditan usten, eta etxeberik taulatzen. Hale, bida berriz azpetiko iti taulan gainerat. Teok pixkat utxegiten pilota erdian usten, eta bidarrek lana untsa segitzen, ezkerreko alderat untsa tinkatuz, eta pilota edera ukanen du hor bidarrek. Ez eta pixkat lotua zen hor ere ezkerreko paretari buruz. Defentsa nazkar Matin Garratek gibelerat, eta Teo kasu, eta bai. Teori eskapatu dako ezkerreko alderat pilota hoi. Eta bigarren pondua beraz izanen da goizeko izarrakoen alde, biga eta bat. Bai, puntu lusik ikusten. Kulea kamioatel garen serkatzen eta lusik ondoren hobekinik sartuko partidan. Biadura emekian ikusten duzu beraz pundua eta Teok Etxeberri jo egin duela ezkerreko alderat, beharri hartarat eta Gilbert Dukazuk fitea altxatu eskua normalden bezala. Piskat aurkezteko partida ere behatzen bali madugu zer egin duten gazte horiek multsuko partidetan, zenta formula berezi bada, zenta multsu haundi bat izan da denen artean. Eta horren buru abarratiko pilotariek 6 partidetarik 5 irabazi dituzte, eta bat galdu. Eta noren kontra galdu dute itxasuko parearen kontra, hori baitziren Unai Pagegi eta Tomasa Azket, eta horiek berak atzo jokatu dute final erdia, eta horiek deia irabazi dute beren lekoa finaleko. Beraz, entzin gostu bat, eta beraz, partida guziak irabazi duzte abarratiakoek, eta goizeko izarrakoek horiek lau irabazi dituzte 6etarik, eta erran behar da ere multsuko partidan bi ekipa hauek bat bestearen kontra gertatu dira, eta orduan abarratiakoek irabazi zuten, nagusitu ziren 10 punduz, 40 eta 30. Beste partida bat da, eta ikusiko zer bilakatuko den. Anartean, begoizeko izarrakoek azkar hasi dira, zenta pundu bat bederen botez, ez dakit beste boterik izan denez artean? Bi bote uste jat, bai? Bi bote, goizeko izarrakoen dakoa, eta Sakatzen di hor Garratek kamioat bien artilat, ez daki esoban horrek hartu behar din, eta ordin haidez biek hutsun baite egiten, eta segur hor bertan segituko du. Hor berrize, henbal jabur, txeberrik biltzen untsa, pelota gogo jauai bilarentako ez, eta untsa taulatzen berrize. Urrintzen jokia, txeberrik berriz taulatzen ez, badetkiti. Mikelek. Aitzinin, urrintzen, Etxeberrik luzatzen jokia berriz, bideak defensalanetan eta ezin bil pelota hoi gainen esker falta. Aldiuntan abarretakoen dako izanen da bigarren pundua beraz, biga eta bost. Azkar hasi ziren goizeko izarrako pilotariak, pundu luzeak joan dituzte. Eta abarretiakoek ere, emeki sartzen dira partidan. Eta aldiuntan beraz abarretiakoek hartu dute, ikusiko duzu. Aliadura emekian, pilotai urrun botatu duena Etxeberrik, eta Lukak Maleuski ezin duena eman. Eta nartean, abarratiakoek pundu bat sartu dute botez. Beraz, bi berdin ene emaitzenen noten arabera. Eta joko emaitza orokorrean, 3 eta 5 abarratiako pilotariak gibeletik, baina botean. Eta gindegi berriz abiatzen sakea, untsa sakatzen, haidien gainat, eta ezin bilantionek berrize. Haidez, eskutik eskapatu pelota, eta beste puntu bat abarratiako batzuk dientako. Laurrena, 4 eta 5, berdinketarik ikusiko dugunez, lehena izan zen batetan, gero goizeko izarrako pilotariak entzina joan dira. Teo Etxeberri botean, oino sairat buruz, Matinek airi diklotzen, baina ezin du ere man. Eta 5 berdin, txaloak entzuten ditugu.
Hoi da bai bezitarxuna wano artekuetan eta wano hanis botu sartzen tiela eta hola gogor beita wano gibel hortan indar hartu beitie bat-batan eta gogor da botu hoik altsatzia solatik. Hoin wano beste botu bat abajatia entako. Eta abajatia aintzina hartzen aldi honetan lehen aldikotz partidan. Sai eta bost bote abagatiako Mikel Argindegirentzat eta Matin Garateksek biga orain arte. Mikel berriz botatzerat. Ingioatzen gibelin. Badu pada untsa aide adbuz eta untsa hurrintzen Argindegik. Gainetik aide huna ikusten dugu Argindegik. Eskerreta izaninki, hale. Sare hun bat, Arginegi defentsan untsa biltzen. Matinegoi pada. Gainetik, taularen gaineat emaiten du. Teo Etxeverrik zarrunt ardiesten taula. Ale untan txobera. Xantza pixka batekin ukandu alere. Hoi ere behar da batzutan. Eta bagatiakoen dako pundu berri bat, zazpigarrena, zazpi eta bost. Aipatzen zinuen botearen importantzia biztan dena adinortan, naiz eta oino gazteak diren eta ez dira sobera arribatzen hemen solaraino, trinket sokuraino, beraz nahiago dute ezkerreko alderita botatu. Pelota berriekin bai hor ekan behar da igaiten tila beste pelota formati batetak, nahi behitu heldien ber pelotak dutela, ordin pesiago, biziago tila. Oin bortxaz botia aja altsatzeko gogojago, pregosta. Hoi, hot, itxusi bat. Itxusi bat, bai. Jaiten duzu bezala, arrazoin duzu. Hala, teok egin duena, niz gauza ederen ginditu bai arteo, horretik, etzen bat ere edera. Eta opari bat eman du goizeko izarrako berriz hurbiltzeko. Eta berriz pundu batetara hurbiltzen dira. Sai eta zazpi. Eta Matin Garatek zabiatuko da, botatzerat, orain berean. Abiatzen da, egeditik. Januat buz, beti bezala edo kamiatuko dinez. Eskuiniat buz, eta aidez untsa biltzen, aide huna Etxeverrik. Naiz eta biskal laburra zuen, beraz parada hona zuen airetik hartzeko, ez da jenatua izan gibeleko paretatik ez eskuineko bogotik. Eta beti bidar, gibeletik defentsan. Etxeverrik beso bizia, untsa hongitzen dilaik eta untsa tinkatzen min egiten du. Kosten duzue ezkerra dela Mikel Argindegi, baina ez dela lutsa eskunaz ere hartzeko. Baina aldi honetan nahatik ezkerraz ez du altxatu ahal izan. Eta hor dugu beraz beste berdinketa bat, hirugarrena. Zazpi berdin, finalerdi honetan. Bai, momentuko partida hastapen hortan nahiko parekuak bitaldik. Ez du batek bestien gaine hartzen, ez dakigu nuke gaine hartuko din. Matin Garatek botetik erditik kasik gibela eta botatu du eta Teo piskat geneto izan da gibeleko murjuntatik eta bote berri bat beraz goizeko izarako entzat, hirugarrena. Abarratiako pilotariak Mikel Argindegik deia bost sartu ditu. Eta berriz aintzirat joiten beraz goizeko izarako pilotariak 8 eta 7. Leontan Mikel Argindegik kuntsasko eramaiten du. Aide zerki. Bai. Gantzoza. Ez dakit zer sekatu duen, nahi zuen ezkerrean pusatu, ez da gauza erretxa hori, justu erretxa hori, ezkerretik ezkerraz hor, gehiaguna defentsan zen, beraz, etzen behar bahutu oborena egin duena. Defentsa pelota batetan, komplikatu hori. Hala, abiadura emiken ikusiko zuen, hala, ez dakit. Edo, agian peto. Peto, behar ba. Behatzi, eta zazpi, goizeko izarrako pilotariak entzinean mementoan. Matine gibeleko sailat buz, amini bat jabur eta Etxeverrik untsa biltzen, hurrintzen taulaikin. Bidarrek eskerreat buz, eta Argindegik taulan usten bena hen bat huian. Bidarrek berriz aideat buz eta untsa biltzen Argindegik. Bidarrek hor ikusten dugu gestua azpitik amini bat, anaiak bezala.
hartzen artesare hoixatzen, eta hoi defentsa lanetan, untsa taulatzen berriz. Etxeberrik sailat buz, agarratek sekuntza idez, eta hoi pelota edeja. Ez duen beste baliatzen, erdian usten du, baina gibelera teltzen da alere. Teo sartuko da, baina ezkerreko mojua onkitzen du, eta Luka Bidarrek untsa ere maitean taularen gainerat. Teok ezkerreko pareta onkituz, eta Luka untsa altxatuz, untsasko taularen gainerat. Gibelen artekoen lehia hor, ikusten duguna. Pilota erdien izanen da Teo Etxeberrirentzat. Taula luze bat, untsa zokoraino, zerdiri batzen du itzultzea eta ateratzen dako. Orain pilota edera, hain zinurtan nahi zuen piskat miatu, baina ez du erdi etxi. Eta hor matxinak petxu bat, ez duen pilota jokatu behar bat pundu hontan, eta hor behartzelarik, etzen behar bat prest eta huts egin du. Eta barratiakoak berriz urbiltzen dari, sortzi eta bederatzi. Kusten Etxeberrik hor zinez bebesuekin min egiten ahaldila eta Bidarrek mentuz min gutiago egiten dila abiaduraekin, mena defentsa lanetan untsa idela. Eia Etxeberrik behindarra untsa baliatzen inez, holako pelotak untsa, mena Bidarrek biltzen. Ergindegi pelota gogorra, mena untsa taulatzen. Bidarrek berriz, taula esez, sailat buz. Beti artesare isatzen, mena taulatzen maiten. Azpitik hartzen Teo Etxeberrik. Eta Bidarrek taularen gainerat, nahiz eta ezkerreko pareta onkitzen duten bi pilotariek. Artesare ez, taularen gainerat joanen da. Kasu Teo alduen bezala, helduko da. Matin Garratek zein zinortan. Eskerra idez, ez da nihue pikatzen handia ez. Alde honetan, untsa ere mandu Teok, eta pilota edera Mikelentzat. Artesare, Matin hor da defentsan, kasu hor pareta, untsak uludatu du Teok. Mikelek alduen bezala. Pelota gehiatua, berriz ezarpen ahal bezala. Egin egik untsa hurrintzen ez paretatzen maiten. Garazikoek hurrintzen, pelota gehiatua, bena. Biltzen erditan usten, berriz Bidarrek pelota edeja. Untsa artesare, ez saian, taula luze bat. Eta biltzen, untsa biltzen, tauloen hegia hunki. Saila eta bantzu sartu. Pondo dira goino ikusten duguna, Xabi, ikusten dugu. Partiako luizendaiko bat bai, hor, untsa. Gazteak dira, biztan da, hogeita bi urtezpetik dute, biztan da lauek, ustuko ez dute hogoi urterik ere. Ez amazortzi ez uste jat. Alderantziz, gazteak dira, hori erraiten nahi nuen egan, pasaski, eta gaztetasunak ere batzutan ekartzen ditu, falta handiak, horre pilota akituari zen Teo, baina peto bat egin duena. Ikusiko duzu, pilota edera zuen, baina ez dakit eskuineko aldean berba joa zuen. Zankuetan ez untsa plantatuik eta berdin gogor bai, txatzeko. Teo ino ikastekoa bestan da normal dena, baina izkalitate ere erakusten dituzte. Eta goizeko izrakoak berriz aintzinat joan beraz, 10:08. Matin Txakian berrize segitzen txusen, mena untsa biltzen pelota gehiatua, ez. Untsa Bidarrek hurrintzen jokia, Etxeberrik usten erditan. Horre berriz badu, pada, ez. Ez, Lukak usten du erdian pilota hai, eta Teokatik taulak hausitzen du. Defentsan Lukak alduen bezala erdian usten. Horatik biziki untsa. Untsa, Matin hortzen ere, salbatzeko pilota hai. Untsa badio egina zuen, ere. Bai. Ben ez du ardi etxi, Matin Garratek sortzen. Gaztetasunaren zaletasuna. Bai, behar. Teo, untsa taula eder bat luze. Luka Bidarrek untsasko ereman ere. Zinez,
Gibelekoak aniz pilota joitzen dute, ez dakit ze emanen duen horrek zenta bakarrik hamarretan dira, oino partida luze izan da, biztan dena, beraz ostuko bat edo bestiak akitua izan da hola segituz. Eta altiuntan ere urdin izanen da pundu hau. Matin bai begibelekoen laguntzia jin hor, untsa hurrentu jokia eskun, pelotat zar bat eman deio gibelekoai eta geho kasko bat hartu eta ezin bilduz behaz abajatiakoek. Eta lehenko pausa, hor pentulusik ikusten eta akitzen prefosta. Hameka eta sortzi, beraz, pausa egiten duzu bezala, Xabi, beraz, artean ikusiko dugu, azken pundua zen uste dut hau. Eta, beraz, publikoa ere ikusten duzue, bon, ez dakit, Siberu egun denez, baina mementoan hasteko ez dake egan pilota publiko haundia dela mementoan. Lehen partidarentzat, lehen mailako partidarentzat jendea gehiago urbiluko da. Eta nartean ikusten dituzue, beraz, lau pilotariak jona beren izatzelen ikustenat, hor Abarratiako Christophe Argindegi, beraz, Mikelen aita hor dena ezkerretarik. Eta lunetekin, Frederik Martinon, beraz, Abarratia elkartekoa. Kontsailu emaiten Abarratiako bi pilotariek. Beraz hori, haintzin partida erran bezala, eta ondotik beraz ukanen dugu finalerdi nagusia erran ezake, lehen mailakoena. Eta hor izanen da, beraz, Urjuñakak taldeko Jon Bizkubi eta Iñaki Etxegoen hariko dira. Azparneko, noizbait elkarteko Peio Herribarn eta Beñat Maitearen kontra. Beraz hori izanen da beste finalerdiaren lehen mailakoen afisa. Baina artean, artekoen finalerdia segitzen dugu hemen gaindaineko trinketetik. Eta Matin Garratek botian hameka garen aldikotz. Hameka eta sortzi, beraz, garaztaren alde. Mikelek untsa biltzen haidez, eta guai Lukak taulatzen behize. Teok pelota eta ez falta. Teok bai hutsa egiten pelota sumait hor, egiten tutu Lukak beno habusago gibel hortan. Egia, abai. Eta ikusten dugu baitarte hoi emaitzen momentuko. Eta ziloa piskata honditzen, nahiz eta oino bakarrik hamabitan den, beraz aniz gauza garratzen alda. Bena Luka bai mementuko oso untsa taula lanetan eta ez faltek egiten eta untsa bai. Kasu bien artean, bai mintzatu dira eta Mikelek hartu du airetik. Ikusi duzu aldi bat gehiago ere, ezkerra izanik ere, eskuin edera duela. Hatik hor, edera ukanki ere, hor falta bat egin du, eta beraz pundu berri bat izanen da hor urdinentzat, 13 garena, 13 eta sortzi. Bai, 5 puntuko tarte bat, jaranik. Bai, egia. Ikusten dugu bai, Lukak untsa eman txailat buz, eta... Zazpi berdin ziren, beraz, zazpi berdin izanez, 5 eta bat egin dute hor, azken tarte untan, garaztarek. Keinu, baina ez du hartu Matin Garrateksek, eta pilota luze bat eman duena Lukak. Abarratiako pilotariak defentsan hor aluten bezala. Saia zabalik zien, domaze, ez tinkatu. Haleke guai pelota edeka. Eskerrat buz, zaka izanen da ez untsa moztu eta iskinatza man. Oso untsa moztuik hoi bai Mikelek. Xantza pixka batekin are, Bai, egia, bena... Behar da hori ere, bena. Bai, ezian untsa eskinat buz, eta eskerretan jokia hor, iskin horren txerka juitia, eta untsa manik. Abiadura emiken ikusiko duzu, beraz, Xabik errandu bezala untsa moztua zela, eta hor, pik delakoan joan dako pilota hori Matin Garrateksi, eta gehiago dena ezkerra izanki, lanako kanditu ere maiten, eta pundua izan da beraz Abarratiako pilotarien-zat. Pilota edera hori Teok baina hortik. Gauza, ezain purita Teok huts egin du. Puntia segi, eta berriz egitan ezarten. Matin Garratek ezkerraz eskuna zalduen bezala. Teok aliuntan, untsa ardietxe du taula luze hoi, bidar Luka beraz defentsan, baina untsa lotu pilota hoi. Berriz taulatzen ederki, zinez untsa. Teok zer egiten du, ere mandu. Matinek sokorat baina airetik untsa lotu Teo. Mikelek erdian usten pilota hoi.
Eta Luka Guano taulatzen. Japostu huna Teok. Lukak berriz eta taulatzen, gibeleko lanetan. Untsa, badu leku metra bat, bena, justo, eta ez, biltzen. Piskat izitu da, berba, ezakien sobera inuntzen, nahiz eta matxinen zundugu untsa emaiten kontsailuak erraiteko bazuela denbora, bai, bazuen denbora eta bazuen lekua, baina nara, ez du, untsa senditu eta piskat jo egin du pilota bai, kasik bere besua piskat atxikiz. Eta hamargarren tantoa beraz abarretako pilotarientzat, lehen hamarkada egina, eta goizeko izarrakoak hamairutan dira finalerdi untan. Sake huna untsa bai, bizi untsa apal, eta bai gugor kisatu du beso horren amiar plegatzia arra ezarteko goxoki mena. Sake huna eta seigarrena enoten arabera, eta mementoan hiru sake beraz matin garratek zentzat. 6 eta 3. Abarratiako pilotariak nagusi botean segurik hastapen untan. Bote azkar bat oino, eta liuntan untsa edaman matxinek. Matxino oinoi airez, ezkerretik ezkerrera eta... Lukak beti murriagoa hartzen, taulak biltzen. Horre berriz badadu, eskerreat buz ez taula hartzen. Untsa taulatzen luze, untsa taulatzen susen Luka bidarrek eta nekeziak emaiten teori pilota hunan emaiteko eta hori onburu jonda lehertzerat ezkerreko kasko hortarat. Eta goizeko izarrako pilotariak berriz botian hamalagoaren aldikotz, hamalau eta hameka. Biadure emeken ikusten duzu beraz, eskatu guntzela teo eta maleruski pilotai jondena lehertzerat ezkerreko Maharen gaineko aldean. Zailtasunak dut hor taula zola hortek biltzia, bizpahio falta egintu jadani. Aire zuntza erditan usten, bena biltzen. Lukak lehen txailat, untsa biltzen. Mikelek. Hor ere, tinkatzen untsa Mikelek. Ezkerreko alderat, baina txikitzen du momentuan untsa Matin Garrateksek. Aldiuntan Luka Bidar defentsan, beti bizi da. Teok erdian usten, baina urkun alere. Eta nintzen eskuna zartzen. Puntiatzen menagaizki. Matinek biltzen, era erritan usten. Teok ebai, Luka guai, in usten eta untsa. Berba, sobera goitatu du pilota hoi, hobi izanen zen sartu izan baliz pixka eta entzinago. Mikel, eta pilota hori jonda lehertzera berazara, utzi du pumpatzera, utzi du giberet ditera, biona entzina sokertzen. Hamabostetan ditugu garaztarrak, hamabostetan amika. Abarratiako jokulaiek erditako pelotak ez baliatzen momentuko, eta gaztarrek hatik bai hobeki eta ordin ikusten dugu segidean diferentza. Egia, jokoa hobekiago finitzen dute, atxikitzen dute barnean. Kaso hor ere, Teok ezkerreko paleta ongi du eta gero pilota erdia. Eta bizten da, Lukak urrun atxikitzen duela eta gero bizten da defentsan delarik nekeziak. Eta pundu berri bat beraz, goizeko izarrakoen alde hamasei garrena, hamasei eta hamika. Matin Garrateks abiatzen, botin. Zelai erditik. Beti eskuineta Teo engainat, bai, Jaburska, Teo kontsabiltzen aidez. Indartxo. Eta huna. Barrenan da. Aliuntan, untsa hor dietxidu, untsasko hor dietxidu. Hartzen eta untsa. Baina da, hor Mikel ere ez du baliatzen. Lukak ere ezkerreko mugea unkitzen. Saila da bant sartu. Bai pelota hin bat zaha. Ena untsa puñaz biltzen Teo Etxeberrik. Pelota edera pausatzen eta untsa. Untsa, zuntsobera irriskurik harturik Lukak eta biak joan dira, baina maleruski Mikelek ezin du eman pilota hoi. Mikel unguat ustez gibelekua junen zela, bena azken inetzen hor. Hori da, bai. Behantegi partitu eta ordin.
Eta nik erraiten nuen, hainitz pundu gogor egin dituzte lehen hamarkadan, eta irriskatzen du, bat edo besteak amor emaitea. Ezina, oinu ez giren partida erditzutan. Osake huna hoi, Kasu baret itzulian. du, ez, joatzen taulan, pelotatzea jaukenen du. Bena biltzen, Eda pelota maiten. oso gogorra. Kabideak bai beti taula lanetan pelotatzea ezagireio. Eskerriat hiltzea junda hor efeita ekin, taulati jastien. Eta goizeko izarrakoek min egiten abarratiako kipari hor, gibeluntan kokatzen dituzte, eta gero teok nekeziak ditu alabainan pilota honen maiteko. Eta ziloa ari piskata honditzen goizeko izarrako pilotuarien alde, 18. pundua egin baitute. Bai. Hala, goitarazten dautzuet, zazpietan berdingeta egin dutela. Eta gero, haintzinat, joan dira mementoan garaztarrak. Indartsu eramaiten dute. Horrek ere, nekezia, Teo berriz gibeluntan kokatua, Teo, eta piskat nahlatzen alainan, ikusten punduak pasatzen ari. Bai. Eta fisikoki nekeziak kentuztela, kokatzen dituzte hemen gibeluntarat. Bai, Luka komprenitu di hor zela jokia, eta ordin, ez du behik hausten pelota edekak dutilaik, unta lusatzen jokia, eta puntik egiten. Eta partida erditzutik urbiltzen ari gira. Xabi, emezitzitan bai gira. Eta graztarrak beti haitzinin, eta botin, sakatzen erdilat, hukun, Lukako erditan pelota, usten erditan oaikun. Teok badu pada. Pada, behinan ez baliatzen, erdian usten du, hainan Lukak ez du erdian usten, haino gibelian atxikiko du Luka, Teo, eta gero pilota erdia edera haino Lukarentzat, nahiz eta hor ezkerreko paleta onkin duen. Aliontan Teo, Mikelentzat izanen da bakatu. Artesarea puñaz, ederki. Berriz Mikel, aliontan taularen gainerat ezkerreko paletaikin. Kasu hau lotua da, ez Teorentzat izanen da. Teo piskat akitua behar bala, iduitzen daute, iduitzen zauten aniz pilota jo egin duela, eta hor akidura piska bat senditzen da, ikusten da bere bisaian ere, piskat bere saia hetxia. Bai, ez da partidan txartxu bano, ena... Sofritzen du hor. Gogor. Lukak betia, artesare hun bat, gogor zen, biltzen huna. Eta Matinek kutsa zen, pumpelaster gibelka dina zen Mikel bere lagunaren laguntzeratzen, eta ikusten du nekeziak bai dituela, baina Maleruski sobrafite hartu du. Haite hoentako pelota baina joanki, irrintzen. Eta aldi bat berriro oino izanen da, urdin pilota hoi, eta hala, hor dugu beraz partida erditsua egin dute, partidaren erdia, urdinek. Lehen unguak gubine bat halike. Hogei eta hameka aitzinetik urdinak. Eta beti botia ekin. Teo iretik ere maiten, baina ez, magaren azpiko aldea joan da. Eta bote berri bat laugarrena, Matin Garatek zentzat. Kasua baratiako pilotariak behar duko dute segidan lotu, bestenez partida eskapatuko dakute. Apundu ederak ikusi ditu hastapenean lehen hamarkadan, eta gero hor emeki. Bai, ekin moi atxibaian inoetor. Bai. Eta beti garaztarrak botean. Teo iritik, aldiuntan, helduko da mogurata. Eta ere jalukentako, eta haik beti untsa taulatzen, eta guai Teo gogor Teoentako biltzia bena, biltzen untsa, eta tinkatzen. Matinek lusatzen, bena pelota edera Mikelentako. Berrize pelota eder bat, Lukia begain isatzen da hartzen amio bat, bena... Eta bai, entxatzen du bere lagunaren laguntzera, eta bainan ikusten du akitua dela, tiro, eta behar duela laguntza. Haikun Teo erritan oano. Hor ere pilota bat erdien utzi duna, Teok, eta gero defentsan abarratiako pilotariak. Eta bai, gertatu behartzena gertatzen da, sofritzen abarratiakoek eta berriz urdin. Lukak berrize pelota oso hun bat hor, artesare hortan, eta Mikel gibeltu isatu haidez, bena jaburregi. Goitak ziko dautzuet ostion errandutena, multsoko partidetan beraz Barretiako pilotariak nagusitu zirela berrogoi eta hogeita hamar.
partida noan ikusi ez dakit sobera nola pasatu zen, benen aldiuntan hasteko urdinak dira aintzinean. Mesfiatu dira garaztarrak eta untsa hasti dute partida hau. Hala ikusia zuen Mikelek saria hutsa zela, baina taularen gaineat eman du. Baina ere pundua egiten, abarratiakoek atiko baia. Eta hala, pentsatzen zen bezala, abarratiakoek beraz pausa bat hartzen, ama bigarren pundu guntan, hogoi eta bitan baitira garaztarrak. Lucie berriz hor, inguatzin, mena ustezin pelota fita ahalkiko zela murgin bezala, mena eben ezpeita berre murgia gibeleko taula hortan, pelota mi bat lehertu eta ezin berriz bil. Hala, ustean aipatu ditugu abarratiako trebatzaileak nortziren, hor garaztarrak ditugu. Garratex Michel, aitarekin, bera ere pilotaria izan dena, nolaz ez, dira somiturte. Artean beraz, azken puntu batzu ikusten ditugu berriz abiadura emekian. Azuk erreten zinuena, aniz ritmo izan dela 10-15 puntuetan, eta hor pixkat gaina hartzen emeki urdinek, fisikoki, teok anik sofritzen du, ikusten da bere bisaian ere. Hunkik. Gorritua eta tenekeziak. Sakez behar ba mineginen untsa sakatzen, eta bai, gibeleko sai huntat sakten pumpa eta geho. Botu hoi bat kambiatu, hoi arte eskerreat bus egiten, hor erreditutan hartu. Eta zazpigarren pundua izanen da, Mikel, argindegirentzat botez. Bai, mentuz giltza hoi zeiten ahaldat, berriz jiteko, untsa sakatzen baitu. Ezakit zerrandakoten trebatzailek, baina hasteko pundua egin du, eta hor, ez ona da, duda ukandu Martin Garratexek gaineko ezkerreko aldeat eskapatuko zakonez. Aldiuntan bai, Lukari eskapatu dako, eta pundu berri bat txubera akitu gabe egiten dutena abarratiakoek. Hala, esperantza txikitzen dute. Bai, partide erdia baizik iganik, eta izahan txagitzen haltia wano, hamalau eta hogeita bi baizik. Abarratiako beti botin. Mikel, abiatzen da eskuinetik. Sakatzen erdituta berriz, Lukak aidez eta ez ezin bilduz. Zuntza hor bildu zen aski gora hartzeko pilota hoi, baina maleruski ezin du ereman. Eta sortzigarren pundua barkatu botez beraz Mikel Arkindegirentzat. Hala, gakoa behar ba, hor da, sobera akitu gabe egiten bali batuzte somei pundu, hola, teo ere pixka bat pausatuko da, eta hor ere eskapatu dako Martin Garratexi ezkerreko alderat. Eta teo, behar artean, hola, pixkat hartza hartzen du. Eta 6 pundutan ditugu abarratiako pilotariak, horbitzen ari berriz. Beratzu garen mutia. Hordin bai, beratzu puntu hamasei engainen. Botu horrekin zinez min egiten du, eta hoi zeiten ahalda da. Aldeuntan labur. Untsa jale eta ezin bil berriz, Eta hamargarrena, hamar bote, hamazazpi punduz, aniz da. Bai. Goizeko izarrako jokulaiak nausi jokin, bena botin mine egiten ordin. Eta mine egiten eta untsa barreatzen botia, aldi batzutan giberat botatzen du, beste batzutan sareat buruz, luze, labur, denak, hauatik, kasi guretako zen, itzulian deliberatu du hartzea Matinek, baina aldiuntan ere ez da helduko. Hameka pundu, botez, eta horbiltzen ari, abarratiako pilotariak, bakarrik lau pundutan ditugu, 18, eta 22. Lauz pabosak esegilan eginik, eta hoi dinamika kambiatu ikajunt. Zazpi eta 0, 22 eta hameka ziren, 18 eta 22 eta horbiltzen ari dira abarratiakoak. Hale, aldiuntan. Eta erretzen nuena, teok ere indar pixkat hartu duan artean. Honegin dako pausa horrek eta indar txu berriz. Matinek pelota edeka erditan eta berriz, hutsusi bat hor. Itxusia, ai. Badakigula gio botin guai azken mementuetan hormin egiten zila, holako puntiek balio handia badie. Hala hostean konfientzian ziren eta bote somet sarturik eta berra konfientzia pixkat huts egiten dakotea
Garaztarek, 19 puntontan ditugu bakarrik abarratiakoak. Gibileko paretalat, bai biltzen Matinek justo, bena guai urgentzeko pelota badu Mikelek ez profeitatzen. Eta Lukak taularat gibilat. Teok pelota ere erditaik, bena erditan usten. Lukak berriz pelota huna, haike bai erditan, Teok dupada, eskerrat buz, eta bai. Eta bai, hala, konfientziaren emaiteko teoria honek iten du puntu horrek. Bai. Eta hogo hiletan ditugu, ala partidaren erdia egina barratiakoak ere. Bai, hor 5 minutaz partida zinez umitu da. Itzuli da, zukraitu duzu bezala. Nik kasik, anta barratiakoa izanez, espentsa pixkat galtzen nahi nintzen eta hor berriz heldu dauku. Atxa, gatik erden usten du Mikelek. Taulatzen, juntzen, Teok aidez hartzen, bazin lekia eta Lukak bai bekize pelota edera, taulatzen, bena paretatzen baiten. Lukak erditaik, taula batez parekipi, eta Matinek pelota edera usten Teoentako. Abatik erdian utziko du Teoka, eta untsa lutzen Lukak. Eta abatik ez gaineko aldean dela errandu erakutsi dauku Gilbert Dukazuk. Eta aspaldiko partez, Garaztarrak berriz botean, hatik berriz partida, hatik berriz lantzatua da, 23 eta 20, beste partida bat bilakatzen da kasik hor. Hala, berreteakoak berdute segidan botea hartu, nahi baute oino sinetxi, nahiz eta oino luze izanen den. Ean bat busakatzen nien, beti berlekila Teo nahi dien gainat, bena Teo kuntsa biltzen bai justo. Usatzen Matinek, bena gaizki eta bai, Luka defentsan, bena untsa. Untsa luzatzen ez, pareta bena biliko diez. Bere burua botatu du, behinan biskat laburtzen hor Teo. Gaizki jakurri eta geho. Hoita lau eta hogei Garaztarrak beti haitzinetik, 4 puntuko artiaikin. Bedura emekian, azken puntu hau ikusiko dugu, beraz. Teo piskat harrapatua izan dena hor eskuineko lerat, eta ezin duela eleman pilota bai. Eta elugira zuzeneat berriz. Pilotatzara hor Teorentzat, untsa airetik, untsa eman duena. Mikel ere laguntzen ezkerraz untsa, Teo berriz gibeleko zukuntarat. Maiten taularen laguntzarekin. Eta Lukak untsa tinkatzen. Matin Garrateksek taulan gainerat. Eskerraza, bai. Eta huts egiten Teok. Matin Garratek untsa, simplea da, bena untsa egiten dutinak untsa, eskuin esker. Eta puntia egiten waikun, 25 eta 20 aitzinetik urdinak. Abarratekoek beharko dute segidan lotu nahi baute oino sinetxi. Hainitz ekin dituzte pundu segidan berriz kasik ez berdintzeko, benen hurbiltzeko hasteko. Dituzkete utzi behar berriz joiterat Garaztarrak. 5 punduen deskarta mementoan, 25 eta 20. Matinek eskertinkatzen apunia zefeitaikin. Mikelek bergaiza. Matinek erritan usten. Eta Mikelek ebai, Lukak badupada. Ez baliatzen. Ezkerreko pareta onkitzen du. Eta Teokatik untxara maiten, horrek ere ezkerreko pareta oino, kasu airetik hartu beharko dugu. Gomaze, ideia huna. Ideia huna, erretin zinuen bezala. Untxa ikusia zuen, untxa zen bere zangoen gainean, besoa ere untxa zabaldua zuen. Bai, metra bat marraen gainen aski izanen zen. Baina, azpiko aldean joan da, 26 eta 20. Matin Garrateksek bere denbora hartzen, botatzera duin aintzin. Eta orain abiatuko da beraz. Berriz konfiantza mini bat hartuz hor. Hori da. Beti berlekilat sakatzen, haidez untsa biltzen Teok. Eta Lukak taula luze bat. Hor izan haidez hobezin hartu gai untsa biltzen. Garaztarrak usuai dira taularen gainera, teori buruz. Piskat freskotasun pixka bat hartua zuen. Hor ere oino sofritu beharko du, eta partidan eta ere eskapatzen teori. Niz bere gainean pilota emaiten dute. Eta hor eskapatu dako, 27 joan dira berriz Garaztarrak.
Bai, ez die behen estrategia kambiatzen. Hasta benetik beha, gibelila tortaula luzik eta teok falta egiten Bi urrentzio. pundutarat hurbiluak ziren Bai, alta bai. aiertarrak, hogoita biga eta hogoi. Baina hori berriz garaztarrak entzina joan dira eta ziloa markatzen dute hor, eta zazpieto hogoi. Untsabilduteok, sota manoz taulat buz, Lukak behize taulatzen. Taula jabur bat guaikun, teok pelota huna benerritan usten. Matinek taulatzen defentsan, Gibeltzen Mikel bena pelotatzaka. Eta guai, Lukak pelota huna. Behize taula hun bat, teok bilduko dia, bai, benerritan usten. Defentsan abarratiakoak momentuan, teok sofritzen gibeluntara beti kokatua da gibeluntan eta egiten du aldituenak, baina defentsan diz dira. Eta Mikel hurbildu behar alainan bere lagunaren laguntzeko. Eta teok erdian usten pilota hoi. Eta kasu pilotatzara haino. Eta... Hala, zinez urdinak dira atakan eta berek egiten dute jokoa. Eta barratiakoak momentuan sofritzen dute, gibelian dira eta ez dute parada mukuaren hartzeko. Eta usu garratzen den bezala, gero amor emaiten dute. Da, zinez botu horrekin oano biziktia, bena jokin ahunt urdinak nausi. Bai. Gero botia hartzen badu dute, fite itzultzen ahala, baina hartu behar da eta sartu behar dira botiak. Hale, ez gira ono goita marretan, itzultzen ahala haino partida. Haidez untsabiltzen teok, Lukak oano berriz pelota huna eta taulatzen, bena pareta hunkitzen. Teok pelota ere jaek ditan. Eskapatzen zego eskin, iribizinez... Erdian uste du pilota eta untsabiltzen du eskuineko aldetik, baina pilota erdian usten gelditzen dako. Eta hor kokatua gibeluntan, eta aldi bat berriro, urdin izanen da, kasik hamar punduren antzua hartu dute berriz garaztarek, 9 pundu, susen egan, eta 9 eta hogoi. Teo berriz hor puntik luzatzen haitia, berriz akitzen amini bat. Puntik segidan nahi behitia. Eta makin berriz abiatzen, kantsa erreditaik sakatzea. Eskuinat luz beti berbotia. Leontan untsa ere manduteok. Luka beti bere lanetan, taulan gainera eta... Untsa tinkatzen, Lukak, hor ere, taula luze bat, indartsu oino eta teo kokatua, alduen bezala. Pelotatzaka izanen da, bena biltzen, Mikel guaipada eta petu itxusia. Ez dakit ze sekatu duen, berra, sobera deia defentsan zen, oso sobera komplikatua, ez dakit ze nahi ukan zuen egin, baina... Uste diat eskuin nahi zila pausatu berriz, bena esku hortan oso gaizki hunki eta... Nostro sobera pasatu dako burutik. Uste dut eskuin nahi zila pausatu, bena... Eta hogoita hamar eta hogoi. Hamar pundu partidaren bukatzeko eta bestaldetik beste hamar pundu berdintzeko. Abarratiako trebatzailek sinasten dute hoino. Nahiz eta ikusten dugu hor Mikel Piskat narralatua den, labainan ez du nahi duena egiten eta ikusten ditu punduak hor pasatzen beren entzinean. Hoitaraziko dautzuet, hogoita biga eta hogoietan horbiluak zirela eta hor 8 pundu segidan hartu dituzte abarratiakoek. Beraz, hogoita hamarretara ino joan dira garaztarrak. Eta hor ikusten dugu geho ondoko partidako behaz jokulaiak, hor ikusten dugu noizbait pilota bat zordetik. Hala, Azparneko Beñat Maitia eta Peio Irribar hor suriz besti biztan dena, galtza suriekin. Bai, ondoko partidana ikutia behaz, Jon Bizkubi eta Iñaki Etxegoen kontre. Partida gugorra izanen da, hentako badakie. Bena, waikun artekuen partidaikin jarrekitzen dugu behaz, makin garratex botin abiatzen da. Hoita hamar eta hogei urdinak aitzinetik. Botia beti teuan aiden gainen eta hor, eskinez huntza hunki. Ez da luko bosgarren pundua beraz botean
Matin Garaztek zentzat, nahiz eta Mikel Argindegik hamekak sartu dituen. Hoita hameka eta hogei. Horixe bera, Xabi. Artzen du behar den denbora, untsa... Sakatzeko, eta beti berlekilat segurre teoan haidien gainat, bai, heia baikun, untsabiliko dinez, biltzen pu erditan. Eta ikusten da, teoren piluta piskat motel dela eta heltzen dela behinan numbitan. Eta hor aldiuntan Mikelek utsegin du. Hogeita hamabi garrena, hogeita hamabi eta hogeita hamar. Lukas inez hastarpenetik hogeita hamabi garren puntilat berre izan da hor, usuntza. Taula, esker eta usuntza jukia hartzen begain. Hamar pundu segiden egiten zuztenak Garaztarrek, Bai. Urbilu ziren, 2 pundutarat eta hor zinez Garaztarrak lego egiten dira. Faltarik egin be. Lukak urrintzen behize, Teok untsa biltzen aidez. Lukak badi pelota taulatik jastez eta eskertinkatzen Mikelek aidez, bena jaberuzten. Matinek behize jaberuzten, eta bai Luka pelota gogor batekin, bena biltzen. Ahal bezala. Hale, Teo erditaik, mineginen dia bai, zankueta, biltzen untsa Matinek, eta Mikel eskuinaz hurruntzen. Lukak aidez hartu beharko, eta untsa tinkatzen behize. Eta berriz pelota ere jaikin guai. Eta taula hun bat, berrize. Hale, punduenek irauten du, gehiago. Eta guntza tinkatzen oinu Garaztarrek, eta bai. Hola Matin, edera. Eta bai, abiadura emaiten eta barreteko pilotariak maleruski gibeletik ari eta defentsan eta hor ere ezin dute ere eman. Eta pundu berri bat hogeita hamairu garrena eta hamairu garrena segidan. Hogoi eta hogeita hamairu. Zinez partida honek alde bereziak eman ditu. Hastapenean frango horrekatua, gero Garaztarrak aintzinean joan, abarratiakoak berriz urbilu. Eta hor Garaztarrak berriz aire-zaire entzina joiten. Ia abarratia berriz horra denez. Delako bigarren hatxua falta dute orain. Bai. Matin defentsan, untsa muzten, iskina ez, egebot. Eta Teok untsa hurrintzen, hor bai eman dio pelotai. Ailuntan bai. Domaze. Hala, itzulean hartu du Luka Bidarrek, baina maleruski ez dako joan muguraino. Hale, parada, ostean ikusi dugu Mikel Argindegi bote handan bat sartu duena. Pentsatzeko da, sorazea hartuko duela bere denbora eta untsa neurtuko duela nolat jo behar duen. Bai, minegin nahi badie, uaida bardine, partiden gatzeko. Eta abiatzen da Mikel behaz, januat sakatuko din. Erditabuz eta Matinek untsa biltzen aidez. Lehenian beren emaiten dugu. Eta Teok pixkat erdian uzten pilota bai. Iduridu, abarratekoek pixkat alatu direla, ostean ari ziren gehiago gibelat buruz, Luka Bidarri buruz. Aldatu dute beren estrategia, iduriz gehiago aintzinerat buruz jogin duten Matina Garratek ziri buruz. Kusiko baduten ez parada, pixkat jokoaren zabaltzeko. Mikelek untsa ez gaizki pausatu eta bai Teok erditan usten. Lukak pelota erditan. Pumpasai lat buz eta bai pumpasai. Segitzen untsa seriuski Luka Bidarrek aldi bat berriro haino. Untsa tinkatuz pilota hoi, etzen taulan gainera, baina untsa badaki ere pumpasareat ermaiten pilota hoi. Pelota oso apal sartuela sailat, hori osoko gaur Mikelentako eskirraz sartzia, pelota lehenago hartzia. Eta ala, lujean Mikel maleruski, eta hogeita malaugarren pundua beraz Garaztarrentzat, eta abarratiakoek ez dute pundu bat ere sartu, nahiz eta botia bali bazuten. Aztoko jaurek ere uste dut, hainitz erran nahi dugu du partida honetan. Lukak berriz taulatzen, Teok pelota gogorra eskerraz, bena untsa biltzen. Partida guzian untsa segitzen du, Luka. Ez du akidurarik emaiten, zinez untsa segitzen du, beti segituz bere, gibeleko pilotari edera Luka Bidarra.
Eta azken 5 puntuetan sartuko dira partida hontako azken 5 puntuetan. 35 eta 21. Naiz eta hor, emaitzak hasik bortitza emaiten duen... Bai, baikun bainat ez txek ikusten nula goingatzen ebalden. Ez, nahi dut txinetxian, eta barratiako izanki, baina nekeda hor, aitortzen dut zut, bai. Bena ez da sekula ejanik, teok biltzen botiapu, eta pelota ere jalukaentako untxatinkatzen. Ale, untxa aldiuntan teok ateratu duena, kasu helduko, ez helduko. Ale, teok untxa sartu da aldiuntan txarian, eta kausetu dugu. 22 puntua beraz, aierako ekiparentzat. 22 eta 25. Mikel Arginegi botin. Denbora hartzen, badaki importanta dela, ostiona bote handana bat sartu du, nahi baitu handana bat sartu egino. Aliuntan luze botatzen du bidaren gainerat, eta mararen gaineko aldea joan da, eta puntu berri bat botez egiten duena, 12. Bai, jaber da Lukaen haidien gainat sakatu dilaik, puntia egin dila beti, ordin mentuz... Hor denez gako haute, Xabi hori ikusiko dugu. Hor dira hori, no? Hamai bi punduren gibelapena. Beti denbora hartuz, Teo abiatzen botatzera eta eskuineko aldetik. Lore... Lukak untsa biltzen, erritan eusten mena biltzen, eta Teoko hai pare eta hungitzen. Ez baliatzen Teok. Makinek pelota huna untsa muzten, untsa luze, eta... Ze pilotara, bai. Ez dute xantzarik ukan ere Xiloarekin. Hala, denen behar baduzularik beti hori da, Gizki egina da bizia, Denen behar baduzula eta uste ez sartzen pilota. Haitzinen izalaik usu xantza habo badik, Hoita amasei garen pundua, hoita amasei eta hogeita hiru abarratiako pilotarientzat giberetik beraz, eta azken lau txantxuak beraz garaztarrentzat. Itxasuaren kontra itzeko finalan, lau puntutan dia eta makin abiatzen sakatzen erditaik, untsa sakatzen, eskejeat untsa, dena biltzen Mikelek. Luka erditaik, eskejeat buz, pelota gorrate ontako biltzen. Pelota... Untxara maiten du, eskerra izanki, untxasko egin du, eta hor, petio bat egiten duena, Teok hor akitua da eduriz, eta ostian ikusi dugun bezala, petio batzu egiten hor akidurarekin. Hoita amazazpitan iduriz garaztarrak beren errebantxa ari dute hartzen, multsuetan galdu malimazuten aldiuntan uesfiatu dira, eta untxak kudeatzen dute partida urdinek. Eta barratiakoek hor burua pal, gogor izanen da berriziteko hor partida untan. Makinek botia eta falta. Gilbert Dukazuk errandu falta zela labur egizen bote hoi. Kasu ez do Luku geitia holako bildiekin geho, baina, momentuen hasteko. Gustintia hoita lau eta hogeita hamazazpea itzinin. Eta Mikel, eskerretik abiatzen, waikun sakatzea, zerbait kanbiatzeko nahi haikin segurre. Eskun sakatuko dinez hor eskuniko paletaik mentuz, bai, hoi da. Eta Lukak biltzen ez? Ez da heltzen, dudatzen itzuli behartzen ez edo ez, baina ez da luko, hamairugarren pundua emaiten duena Mikelek botean. Hala botea kanbiatu du, entxatuko da seurazea pentsatzen dugu, ezkerretik apairatzen da, untxa preparatuz, pentsatzeko da eskuineko paretatik entxatuko dela. Beti berinarekin, denek eziak emaiten dituena, baina nahi honetan ez da paretarik izanen. Untxa biltzen Lukak aidez, pumpa sailat buz eta puntia. Oso rapostu huna Lukak. Aldi honetan ez dute pundurik markatu. Hogeita bost. Abarrateako entzat, eta hogeita emezortzi beraz botean garaztarrak. Partidatik 2 puntuta waikun. Eta matin abiatzen sakatzea denboi galdu gabe. Eskuinat buz beti teuen haidien gainat eta Teok haidez ez biltzen, bigarren hutsa haidez. Eta bote berri bat beraz Matin Garatek zentzat, 6garrena eta txaloak ere entzuten, naiz eta publikoa ez dukan sobera parada berotzeko egeran partida untan, zenta emaitza
Frango fite joan da garaztaren alde, 29 eta 25, eta emaitza pixkat zorrotza alera, aiertaren zaten. Eta azken botia makinentako beti berlekila txakatzen, eta Teok ez biltzen airez partida. Garaztarrak finalin behaz itxasuaren kontre. Hori da, garaztarrak nahusi, beren rebantxa untxa hartu dute, beraz Abarratiako pilotarien kontra. Eta beraz, Matin Garratek eta Luka Bidar okan ditugu finalean. Hemen berian jokatuko dute, beraz finala erranduzun bezala itxasuko pilotarien kontra. Eta gu ere horrezanen gira, berrezinen gira plazerez Siberuatunat partiden ikusterat eta finala hondiaren ikusterat, bi finala hondiaren ikusterat. Hala, pozik beraz nolazez garaztarrak ikusten duzuen bezala. Beraz... Ahon nausi izantia egun, Abarratiako gamini baten partiden kantin igantia, ikuste eta garaztarrik profitatu eta finalako lekia jabazi. Hori da, finala ipatzen duzu, istantean lehi ikusiko dugu beste finalerdi bat eta nolazez likua beraz finala handirako. Hori lehen mailakoen izanen da, anartean guk pausaino bat hartuko dugu, behizitua du, gure. Hala, hortan gelituko gira, beraz, antena uzten dugu eta erraiten dautzuet istantarte, beraz, lehen mailakoen finalerdiaren segitzeko. bankar batek zuela pentsatua paleta hori gehiagoko informaziorik gabe. Eta nik nahi nuen egiten arikiren dokumental sail horrenako, nahi nuen barnatu, histori hori. Eta dela urtea, Xabi Reginak, emengoak errantzautan, argentinak batzu pasatu zirela,
horietan Gabriel Martirenen ondoko bat, eta argitia zen nolaz bankan neoketzakienaren historikoa. Eta berehala Xabiri galdeindako, baina haren telefona baduzu? Badut. Eta ordean, harremanetan sartuz gehoz, harek eman dauzkigo Argentinako harremanak eta da, eta beraz, ere dokumentala indako, gaiak banintuen, baina nahi nuen ere zerbait biziagoa, nahi duzu. Eta jakin dugularik berriz heldu zirela, unat, ordean, egin dugu badugu zerbait egiteko, guk egiten dugulaikan ez guk bakarrik, baina pilota batzordea, bankako herriko etxea, zaharrersegi, perkain, eta hola, ara, bildu gira, elgarrikin, eta hori gertatzen da, eta zeiten dugu, eta denek egin duzu baietz, berda zerbait egin. Eta hola, antolatu dugu, beraz, egun hau, eta nik uste pasatzen den, guk uste baino, hobekio, no? Buenos días para todos, voy a hablar despacio, porque no hablo francés, tampoco hablo el euskera, y tal vez hablando despacito algunos me entiendan. Diego hori, biztan da horrendako ikaragia da gertatzen zakona gaur. Bere arbasoaren errian, hola errezibitia izaitia eta horatia izaitia, hori iziagia da. El nombre de Banca lo escucho desde que soy niño, porque se hablaba en la familia de parte de mi papá. La mamá de mi papá, su mamá, María Luisa, era hija de Gabriel Martínez Martirén, Gabriel Sardina Martirén. Entonces, siempre escuchamos esta historia. Yo de chiquito era un poco incrédulo, ¿no? Digo, deben ser historias que inventaba mi papá, pero la abuela lo contaba con mucha seguridad y uno decía, yo soy el tataranieto del que inventó la paleta. Me miraban raro, pero después empezaron a salir artículos. Ella tenía un recorte donde estaba la historia de Gabriel, donde contaba que cruzaba los Pirineos caminando, donde cuenta de cómo hizo la paleta a partir de la paleta del hueso de la paleta de la vaca y después la recortó en madera de unos cajones que venían protegiendo los botellones de querosén, dibujó allí la paleta de la vaca, la recortó, más tarde la hizo recortar por un carpintero e hizo hacer 4. Así que era parejo, no él solo. Hizo hacer las primeras 4 paletas. Y se jugó en una localidad que se llama Bursaco el primer partido en 1905 de pelota paleta. Quería saber de esta tierra que tanto escuchamos hablar y de esta historia, pensando que aquí conocían algo de la historia. Y no solo no conocían la historia, sino que no sabían español. No me encontraba a una persona que hable español, entonces me costaba comunicarme. Se rima Xavi, de allí del bar, y él habla español porque su esposa es ecuatoriana, entonces ahí, bueno, me dio mucho tranquilidad porque pude contarle la historia y él se asombró porque no la conocían y no sabían que Gabriel Martínez Sardina Martirén, ni que era de Banca. Yo me puse en contacto investigando con el Museo del Pelotaris en la República Argentina, que lo lleva adelante Cristian Arma, hijo de un campeón mundial de paleta y entrenador de la selección argentina. Juega, pero es fundamentalmente un apasionado de la historia, entonces armó este museo. Y allí se empezó a armar todo, ahí yo descubrí una partitura del himno del Pelotaris del primer campeonato que se jugó en San Sebastián. Pedí la partitura, hice un arreglo que hoy cantamos aquí con Caré, reviviendo eso porque no se cantó nunca más y acercándonos un poquito a la euskera, que no es nada fácil para nosotros. Y bueno, y hoy se dio esta hermosa fiesta que estamos viviendo que a mí me llena de emoción, me liga con las raíces de una manera increíble. No hay nadie en la familia, recién este año vino una de la familia, Susana Dualde, vino a visitar Banca, pero no había venido nadie. Ahora tengo un montón de interesados en la familia que quieren conocer Banca, quieren venir, y creo que esto es el inicio de una relación, obviamente.
Nosotros nacimos con la idea de continuar una historia que es muy fuerte en la música popular, en la historia de la música popular argentina, que son los grupos vocales, conjuntos vocales. Nuestra meta fundamental es sonar como profesionales, aunque no lo seamos porque no vivimos de esto. Pero sí es muy profesional lo que hacemos en cantidad de ensayos, en la dificultad de las obras que abordamos y tratamos de representar los sonidos de nuestra tierra, de los distintos puntos geográficos del país, a través de las voces. Mira, ¿quién iba a decir cuando empecé el Cuarteto Carré que iba a terminar cantando un recital en el pueblo de mi tatarabuelo, que la vida me iba a hacer un regalo tan hermoso, ¿no? Como este, porque es maravilloso. La pelota en tu vida, a tu personal. A ver. Bueno, mi papá jugaba a la paleta, aficionado, a él le gustaba mucho, incluso ganó un torneo, jugaba delantero y me transmitió esa pasión por la paleta junto a la historia de Gabriel, o sea que la conozco de muy pequeño y jugué en mi adolescencia a la paleta, fui a práctica, fui a aprender y luego la vida me llevó por otros lados y dejé de jugar, pero todo esto hace que me den ganas de nuevo. Así que es muy probable que cuando vuelva a Rosario me vaya a buscar un club de paleta y empezar a probar de nuevo pegando. Je me suis intéressée à l'état civil, que j'ai recopié sous forme de tableau et ensuite j'ai rempli les maisons de Musculdi avec l'état civil. Pour le XVIIIe siècle, très peu de documents, mais il y en a un qui m'a frappé. À la mairie, dans le registre des mariages, on trouve donc le mariage de Rosette Eyregui avec Pierre Salefranc en 1798. Juste avant cette transcription, il y a une reconnaissance de la grand-mère de Rosette, de la mariée. Elle reconnaît Rosette pour sa petite fille. Pourquoi? Parce que son fils unique était parti à l'Amérique en 1768 de Bayonne et y était décédé. Donc cette formulation m'a intriguée. Il était parti à l'Amérique. Qu'est-ce que ça voulait dire? Donc j'ai fait une photo de ce document et je l'ai transmis à l'association Iker Saleak, à Robert Elizondo. Et là, ça a fait boum, parce que l'Amérique, à l'époque, c'était Saint-Domingue. Aspaldi danik Marijo Ikersak elkartiain kide bat da, eta lan ezinago importanta bat egiten, artxiboak ikertzen, eta jai esker dokumentu ez ezagutu bat atzamandu eta zinez interesgarri bate. Dokumentu hoi esker ikasi dugu Siberotarrake jundiela, Atlantiko beste aldilat, kolonia gisa, ez Argentinan ondoko mentian bezala edo estatu batuetan, bena bai Antiliako uharte nausian, San Domingo behitzen, kolonia ez handiena bena abeatzena. Siberotarrek aventua hortan parte hartu die. Joseph Eyregui est dit maçon et il partait seul, il ne partait pas avec une femme. Donc il se retrouvait à l'Amérique, c'est-à-dire à Saint-Domingue. Et à Saint-Domingue, il y avait des cultures de canne à sucre et de café. Et c'était les esclaves noirs qui cultivaient tout cela. Pour des Européens,
qui possédaient les terres. Voilà. Koloniarrak edo Siberotar koloniarrak San Domingon junik muskildin izan dira, bena beste herri zubatetan ibai, adibidez Urdinarben, informazioa hanitz atzaman dugu Duhart familiaz, izan dira ataratze unguko herritik, basabutik, sohutaik edo sarikotaik eta beste. Lautan hogei pertsona, denak gizonak, atzaman dutugu jun diela San Domingo. Erran behar da alkarteak animaliko ikerketak egin ditila lan hunen enkitzeko. Ordin, eta suetatzen daizik gaihardigun baten igaitzia. Kaie dikerzelak delakua bospasei urte hasi dutugu argitazten. Guenzat importanta da ikerketen emaitzak gue erritarrer ekin partekatzia. Eta zinez iruz izan gia, bai, muskildin, gue bikua rakasta egera uken betzian, eta egia gentiak iruzien eta lehenak rozet eirigien ondokuak. L'un des fils de Rosette, d'Irigui, s'était marié à Sunarette. Et toutes les personnes que j'ai rencontrées en Soule, 6 sur 7, descendaient de cette personne. Et ils savaient qu'ils étaient parents. Seulement, moi je suis descendue aussi de la famille de Musculdi, qui a disparu de Musculdi à la fin du 19e siècle, et j'ai retrouvé descendants à Garendin. Et là, j'ai trouvé vraiment un descendant que je connaissais. Et donc lui aussi, surpris. Et le jour de la présentation du cahier, je les ai présentés l'un à l'autre. Voilà, ils ne se connaissaient pas et pourtant ils sont parents depuis le début du 19e siècle. Les gens sont étonnés, mais bon, ils aiment bien savoir cette histoire-là. Et quand j'ai retrouvé les descendants en Soule, eux aussi étonnés, mais presque heureux. Voilà. Si vous permettez, Espero dugu gue libruska eta gue ikerketa Euskal Herriko osoan ezagutuik izanen dela. Geo Siberuan ebai. Ez dakigu oai arte beste ikerketak eginen dutugunez gehi hoi bus, ikerketa zubat baditzigu abiatuik. Ordian, hoi lizategue xeden nausia, jakina ahaztia eta partekatzia. Proiektu, gertakari edo zerbitzu bati buruz komunikatu nahi duzu euskaraz? Hedabideak publizitate agentziak zure beharrei egokitzen zaizkien hainbat eskaintza proposatzen dizkizu. Ikusentzunezko eskaintza, 6 dei bat Euskal Irratietan, edota spot animatu bat Kanal Dude telebistan. Paperezko eskaintza, iragarkia, egia edota Ipar Euskal Herriko hitzastekarietan. Eskaintza digitala, Baneja, Kanal Dude, Gazeta edo Iparraldeko hitza webguneetan. Zure mezua Ipar Euskal Herriko 80.000 pertsona baino gehiagori helaraziko diozu, bertako hedabideak sustengatuz. Gainera, zure mezua Hego Euskal Herrira ere zabalduko da. Elkarte, enpresa edo instituzio bat zara?
klik baten bidez ez hutsegin euskaraz komunikatzeko parada. Euskal eta Bideak zure zerbitzura. Arratsaldeon hemen gira berriz gaindaineko trinketuntan, beraz Siberuan ostion erran bezala, eta liuntan ere Xabine geloaenekin, arratsaldeon berriz ere. Bai, egun behiat egun hon behazaile guziek berriz. Hala, eta beraz, partida nagusia dintzauku tenorea, beraz lehen mailakoa, iparaldeko pilotako xapelketaren kondu dena. Eta hor, beraz, bi ekipa, eta beraz, aurkezpena ofiziala egiten dute publikoari. Eta norrukoan ditugu, beraz, hor lehian, Xabi? Bai, horien eskerretaik hor urruñarrak pilota bat zordetik aitzinetik, beraz, Jon Bizkubi, eta gibeletik Iñaki Txeguen. Eta beraz, eskuinetaik hor noizbait pilota bat zordetik, Peio Irribarna aitzinetik, eta gibeletik betiko Beñat Maitia. Hala, publikoa ere dina hostean erraiten ginuen pixkoat bat publiko guti zela. Hor ere ez da erraiten dena betea dela, baina publiko gehiago horbildu dela normalden bezala lehen mailako entzat. Bai. Eta beraz, Xabik aurkeztu dituen bezala urruñarrak gurriz jokatuko dutena. Eta bestaletik beraz, Xurix, Azpandarrak noizbaiteko ekipa. Hala, pixkat partidan aurkezteko nola pasatu diren hoi arteo xapelketa bi pilotari bi ekipa horientzat. Erran behar da, egia erran, nagusi dira, favorituak dira urruñarrak. Baina, aire-zaire joan dute beren xapelketa. Zenta, bai lehen itzuliko multsuko partidak joan dituzte aire-zaire irabaziz berrogoita hogoita bat, berrogoita sortzi eta berrogoita hamairu. Aire-zaire eta bigarren itzulean ere beste ekipek ez dute hobekia hogo egin, zenta bigarren itzulean nagusitu dira berrogoi eta hogoi, berrogoi eta hemeretzi eta hirugarrena berrogoi eta hamazazpi. Eta final laurdenan hor gehiago egin dute denek bateko Maxime Etxeberri eta Cyril Aristoi, zenta horiek hogoita lau egin dute. Beraz erran nahi du, xapelketa guzian neok ez duela hogoita lau baino gehiago egin urruñako ekiparen kontra. Beraz, erraiten nuen bezala, horiek izanen dugu favorituak. Eta parean azparnarrendako egeran pixkat nekezago izan da, zenta Peio Irribarna kolpatua baitzen. Eta beraz horren ondotik, beraz partidak ez ditu jokatu bereziki lehen multsuko partidak. Eta beraz Azpanarrek galdu dituzte hiruetarik bi partida. Eta beraz izan behar dira pasatu barrajetarik. Eta hor nagusitu ziren Azpanarrak. Eta bigarren partidan barkatu, bigarren partean ere, hor Azpandarrak nagusitu dira, baina nekesago. Eta oronburu final laurdenetan hor nagusitu dira Baigorreko ekiparen kontra, hor ziren Matien Etxeberri eta Xabe Alkazena, eta hor Azpandarrak nagusitu ziren berrogoi eta hogeita hamairu. Hala, horiek pausatuak. Eta zetan gira, Xabi, nola hasita partida hau? Aurkezpena egiten ahintzarek, bai, partida hasidik eta untsa hasi. Urruñarrak lau eta huts abiatu behitia aitzinetik. Hor Jon Bizkubi oso untsa sakatzen nahi da eskuineko paleta hortaik eta zinez min egiten nahi. Boteak sartu ditu behar, ez bat ere behatu, paperetan nintzen egeran? Biga sartu ditutila. Biga deia? Bai, jadanek biga. Bietan bai. Beñat esatu da segidan paletatik aidez sartzen, bena ezin bil. Hala, favorituak beraz beren lekua untsa txikitzen partida astapen untan.
Pelota hoi hangi bat jago eta untsa biltzen. Guai Iñakik untsa heukuntzen jokia taulaen bidez, Beñatek azpitik behiz taulatzen. Iñakik pelota edera erditan, arte sailat buz, peio gibeltzen aidez untsa sartzen. Jon Bizko bigmuzten eskeraz eta puntia doble edo ez. Ez dakit Piajesek zer jandin. Bena Jonek untsa muztu efeitaikin eskuin parka, iskina atzaman eta peiok doblez. Pelota bildu eta bosgarren puntia segidan urguniakak entako. Hala, favorituek, beraz, beren lekua untsa txikitzen, paperan markatua zen bezala, eta azpanarrak sartu beharko partidan nolaz ez, arrenguratzeko urguniaka horiek. Eta botian, beraz, Jon Bizkubi. Peio Irribarna ere saluen bezala, pilota edera Iñaki Etxegoen entzat, indartxu, Beñat Marketiak, Nekeziak eta erdian utzi behar pilota hai. Ze pilota egin duen oino Jon Bizkubik, indartxu, zinez, ez zuen dudarik pilota horrek, sartu behar zen, Iñakik pelota edera eman deio, eta geho huak ibeltu, eta arte sare hoi. Peiok ezin bilaidez. 6-0. 6-0 bai, urguniakak hor sartutia. Sekula bezala partidan. Ez da maiko tenizian bezala zazpita 0 fani. Ez da lokorik beharrik. Eta zazpigarren ahar dute urguniakek deia, zazpi eta 0 partida untsa hasten urguniakek, indartxu. Eta honokoan ez da pundu hondirik izan, Ez. Gaite gunin arteko entako botu handiz bazela, mena gustaz gehitietan ebai, ziten haltila untsa sakatuik delaik. Eta hor gehiago ezagun da trinketaren bizitasuna ere egeran. Bai. Peiok aidez, untsa biltzen taulat buz, bena erditan usten. Iñakik goipada, ez erditan usten, bena halike behindajaikin hurren duitena pelota, fosta. Behize bat dupada, eskerriat buz, peio untsa defentsan. Iskina hunkitzen, Jonek hurruntzen, Beñatek biltzen ahal bezala. Taula luze bat Jon Bizkubi, Beñat maiteak lanak pilota honen ere maiteko. Eta sartzen. Hale, barnean da pilota bai, barnean da Beñaten pilota. Justo, eta hau hatik. Indartxu, Iñaki Etxegoen badakira egiten indartxu, baina hor, sobera indar egin duen. Eta lehen pundua beraz azpandarentzat, eta segidan joan dira Gilbert Dikazuren garat. Pentsatzen dut pilotai biziki salua dela eta behar salusagoa berendako eta nahiago dutela behar motelago bat hartu, Xabi ez? Bai, mentuz bai. Edo mentuz behar biziago sakine bai mine egiteko, mena bai ustez harike motielago bat, eta ikustez Iñakik nule maiten deion pelotai. Ikusi dugu usu, Beñat kokatua zela zoko hontan eta etzuela gauzanik egiten al, behaz behar abiadura guti emanez xantzak gehiago ukuen dutela. Peiok botu oso hunaldi horren pelota motielago batekin ebai, azkar sakatzen haldu, gibilat buz, Iñakik untsa aidez. Aidea eman duen Iñakiko ino pilota bai. Untsasko ere eman... Ez duka usitu ikusi zuen saria utxea zuela, binan Iñakik, eta horaren gaina eta utzi du pilota bai. Indartxo eno, Beñatek ere egiten duen bezala bazterretik. Arte sare guano hoi sartxiko da ez, paretipi. Eta sofritzen aspandarrak defentsan. Beñat horbiltzen, eskuin usten pilota hoi, Iñakik ere erdian usten. Eta Beñatekatik aldiuntan ezker lotzen. Azparneko bi pilotariak hortziren eskuin. Txakudeatu dute, ezkin motza! Eta biltzen, ez? Etzen doble ez dut uste hasteko? Zer jandu, bai? Ez, doble errandu? Bai, ados, bo. Haideak beti arrazu, segure ebentik ez dugun txaikutan. Hala, biadura emekian ez dakit behar ikusiko dugunez ote. Bai, behar. Etzen nahixe erreitea. Bizkobik ez du dauz erreiten, horien segure... Hala zen, eta... Ez dakit, nekeda erraitea egeran, nekeda. Hatik dena den, zuk erraiten duzu bezala, epailea beti arrazoin? Aia, hakuntza ikusko egin gutiz. Gibelka dinez, berba. Bai, doble egin ustez, bai? Berdin, bai, berdin. Eta untsa ikusten, segur,
Hala, eta zuzenean, beraz, lukira Peio Irribar botean eskuineko paretarekin. Untsa maitean Iñaki Etxegoenek. Beñat Gibelera eta indartxo hori Iñaki Etxegoenek ikusi ginuen hori ere bi pilotari gibelekoak ere untsa ari dira plazan, naiz eta Iñaki Etxegoen finalian zen, ez dakitira bazituen ezan zidut. Bai, gohin Unai Irribarrenekin txapelduntia Euskal Herriko txapeldun, bai. Egia egan, bai, agia, hoitzena izan ginen kanalurekin, komendatu nuen. Hala da, bi pilotari, bi kibeleko pilotari, bai, trinketea untxako dutzen dutena, baita ere plaza. Eta lehuntan gurri izanen da urruñaren alde, eta segidan joan da Iñaki Etxegoen Gilbert Dukalzeuri buriz ikusteko... Itzineko pelotan hartzeko, segure. Pelotan hartzeko, bai. Eta sortzitan ditugu urruñarrak, naiz eta zazpi eta zeroka, barramban hasi ziren, azken bi puntuetan gehiago orekatua da partida eta gehiago jokatua da puntua. Untsa biltzen Peiok aidez botzia, basare ez da sartzen eta bai iskinean. Etzen urgun, sartzetik, etzen urgun. Bai Iñaki gibeletik, taula luze bat, Beñatek azpitik, erditan usten eta Iñakik horri, eta zezua egin din, benen gatuko da gibelin, kipiska du trinketa Iñakik eben. Sobera indar. Bai, eskuniko paletaikin Beñat untsa, Jonek musten eskeraz, Peio gibeltzen, eta lehen txailat bus, ez du hunki Jonek. Peiok, aidez eskunat bus. Ula! Kaso, ez dakit hor, apaldu behartzen buruak, Kaso, ez dut uste bi palet egin nahi zira. Jonek ere ustut belu gukan duen, ez dakit sobera noat nahi zuen tiratu Iñakik, pilota bai, ikusiko dugu, abiadura emikian ikusiko dugu bai. Bai. Denak izitu dira. Ale, hiru eta sortzi, azpandarrak ari hartzen emeki beren markak final erdiuntan. Bai. Hala, Iñaki eta Jon beraz mintzatzen elgarrekin, ekiteko partida kudeatu. Eta berezitasuna ere, Jon Bizkubi, hainitza idela bere efetuekin. Bai, hainitza. Berezitasuna ez da, hainitza ikusten, homestetara ino, baina usu ikusten da, emaiten duela efetu, hainitza emaiten duela pilotari. Ez du behar beste aitzinek badien aide azkar gainetik eta mena aide hani sotamano eta efeit hanitzekin. Oso artista bai. Jon justoki lan musten eskeraz, Peioke bai pausatzen eskuin, bena Jon hor da artesare eta puntia egiten. Jonek pelotak ojo momentuko oso susen joiten, artesare hoitxerkatzen eta hanitzimin egiten. Eta urruñarrak beharra joiten pilotaren kanbiatzeko. Bakotxak hautatu dute beren pilota. Bai, eta bederatzu eta hiu aitzinetik. Horre puntua gehiago urekatua zen, nahiz eta fite egiten zen, baina gehiago urekatua. Zurtu dut, azpandarrak ronda finitzea eta baduzte esantza alere berriz diteko, ez da deus eginik. Bai, jokin haleke, juniako akonda usi momentuko, aizea abiadu habo ezarten. Bai, indartsua dira. Eta horre, laugarren botea, beraz, Jon Bizkubirentzat, nahiz eta Peiok ez duen boterik sartu haino. Sofritzen duten alere, emaitzan ere, deia lehen hamarkada egina, azparneko ekiparentzat, 10 eta 4. Iara, Iñakik pelotak gaizki joiten tutilaik bai erditan, hurren joiten tila. Min egiten du bere pilotak. Pelota bizi hoiekin, halekin min egiten dira. Bai paretirat bus ez, Beñatek biltzen aidez. Bena erditan usten, Jonek dupada hor, untsa pilat, eta Peiok biltzen, bena zigarriko pelota Iñakientako bai, arte sailat bus eta puntia. Badaki hartzen indartzu, baina badaki ere untsa maitean Iñaki pilotari handia. Bai, jadanik egintu, bai. Jadanik ez da lehen erdi finalak, ez da lehen finalak lehen mailan, jadanik berezkoen mailalat jumeita goiti eta goia jaiatsi eta behiz lehen mailan ikusten dugu gibel oso hun bat batzen dela. Hala, Iñaki berezkoetan ere aizan dena gutxi edo aski, nosko ez da hainitz urtez aizan, menen aizan da, hegoaldean ere joan zen, aritzerat, ezkerparetean, entxetatua zen, eta horan buru berezunat dinda. Hala, ikusten da bere besotik zinez behituela hala hondiak.
Defentsan ere ikusten duzue aire ona duela, Iñakik. Beñatek hor, eskerrat buz, bena Jon untsa eskerraz. Peiok badi hor, eta gibiat buz, ege bat egen duez, paret, eta Jonek ez segitu. Ez, Iñakik duda ukandu itzuluko zena ez, baina deia subera gibela dina zen, eta ez zuen berri zen zirat egiten ahal. Eta liuntan, laugarren pundua azpandarentzat. Bai, peio bai indartxe hor pareta latxigidan. Untsa emanik zeion. Eta pelota kambiatzen berrize, botia entako. Iñakik irakurtua zuen berba itzulean joan lentzena, baina sobera gatua zen. Iniz mintzatzen beti urguinakak garen artean. Eta Peio Irribar behaz abiatuko da botatzera eta laugarren aldikoat, zoin nukoan ez du boterik sartu, Iñaki Jonen bizkuik berkatu deia lau bote sartuak. Eta maitzoko orokorrean, lau azpandaren zat eta hamika beraz urguinaren zat. Oso untsa sakatuik, bai. Ez zuten bate hori irakurtua urguinarek. Iñaki izak izan ahunte eskuin, hastapenetik hor sakatu betin, eta sake perfeit bat egin du gibileko sailat esker. Eta lehen pundua beraz botez egiten duena Jon Irribarnek. Peio Irribarnek bakatu. Jon berean naia da. Nahi, berden denbora hartzen. Peiok badaki importanta dela, botea. Iñaki habo egritan esker jartzen waikun, ez behize... Arrapatu ezaiteko. Bebioa saltzeko, bena... Ia eskuntxakatzen jaz, erditutat behize eta eskerra idaz ederki. Zebesua, Iñaki Itxigonek goxo-goxoan eskerra zele mando pilota trinketa zoko duntatik. Destu edera. Pelota erditan usten, Beñatek. Ale, Peio, agotzen gibeluntara eta Iñaki kairetik hartu beharko ere maitean goxoan. Beñatek pelota edera erditan. Eskerrat buz, Jonek untxamuzten iskina ez, ege bat, maitia hor zen. Untxa irakurtu du, Beñatek. Kasu, haundia da, baina plegatzen da, untxa. Eta defentsan azpandarrak, Beñat sobera intzinan zen, etzen gibelka ditzen ahal, jindako Peio laguntzerat, baina maleruski ez duen eman ala izan pilota, ikusten dugu Jonek hor zinez badilaik pelota paretatik arraziten zeiona beti, ointuko beti tiatzen du eskuin pada behitu, eta untxa egiten behitu, eta geho pelota edera emaiten deio pelota puntia errentzeko. Eta hori zigarri untsa egin du. Urguinarrak nagusi, momentoan partida hontan finalerdian, beraz egitzen duzu Euskal Herriko finalerdia. Gaindaneko trinkentuntarik. Eta nekeziak beti berin aurrekin, eta bosgarren pundua beraz botez sartzen duena Jon Bizkubik. Naiz eta Peio Irribarnek baino sartu duen. Haidez nahiago izan du hartu. Ez dakit ungatzen zenez, eben gibelin edo sartzen zenez. Nape boti oso huna hasteko. Eta berriz abiatzen da segidan. Emoi galdu gabe, beha egiteko balin ba. Abiatzen da, untsa sakatuk, benalik hamiat badu, eta untsa biltzen. Taulatzen. Iñakik, taulat, jasten, berriz eta taulatzen. Taula egiten duena haino. Mine egiten du, Bere efetuekin hor, Jon, jostuta entzin hortan. Bai. Hale, Beñatek pelota edera min egiteko, eskerrat buz, sotamanaz Jonek, efeitu horiekin, beti. Hori hartu du efetuekin, hartzeko maneran. Pelota jagoiti juiten zeio. Peiok aide oso huna. Eta Iñakik. Eskerraz, goxo-goxoa. Parekipi Jonentako taulatzen duze ingatzen da hoi, ez behar ez, untsa egin du hartzia. Eta Beñat maitea kokatu agibeluntan, terabidea ez dute atxamaiten azpandarek, sofritzen dute. Bai. Lala. Espita sartu, numitan zen, etzen ugun, Izigarri izan zat berriz jatzen da, eta berriz ez. Eta hori puntia egin. Hori egin daiku izigarriko puntia. Ez zai obialdi sartu iskin motxa egin, Ez dakit nola egiten eskolaz, baina egiten ala, un demonstrazio. Kaso horitan, Sobra erretzi duri du, egitea. Eskerraz egitea. Abiadura emiken ikusiko dugu hori. Eskerraz, numitan da. Zigarriko hori ginen. Hamalagoren pundua dira eta kasik hamak punduren antzua Urguñako ekiparentzat hamalau eta bost. Eta lehen pausa bat egin dute lau pilotariek.
Azpandarrek hartu dutena ikusten dute, partida eskapatzen nahi dakotena, beraz estrategiaz kambiatu beharko dute. Bai. Eta hor justuki, publikun ikusten dugu Peio Larretxea, aipatzeko da atzo bai beste erdi finala bat bazela heben gainainen, eta behaz aizien Peio Larretxea eta Unai Etxeberri, eta hain parrin sarako zen sara enkuntre partida, Unai Irribarren eta Aritz lekuna, eta Peio Larretxea eta Unai Etxeberri nausitutia berrogei, eta 18 uste dut bai hoi da. Hori da bai. Ordin behaz finalako lekia atzaman, eta gaurko jabazlien kutraiko dagun igantin, bai dagun igantin heben bertan gainaien. Sarako artekoan leia, beraz joan dute Peio Larretxeak eta Unai Etxeberrik. Hoi da bai. Atzo bai sarataren arteko partida, gainainat arte jitia bat gogo jentako, pentsuitena. Eta bai, horra da, pilota hemen ere pilotan ari dira, behar da azpimagatu, pilota buruz lan endigerra egiten dela Siberuan ere. Eta zu ere, biztanda horietan barnezira, ipatuko dugu ere iparraldeko pilota batzordearen laguntzaile bat, Xabi Elgar, izen bat behar balimada egan, ez balimada bakarrik ere, zelana egiten duena bereziki plazetan, plazaz plaza egiten duen xapelketan udaguzian. Hala badira laguntzaileak eta langileak pilotaren alde ari direnak Siberuan, eta behar dira eta mementoa da beren eskertzeko eta pilota bizirik atxikitzen dutena Siberuan. Hoi da eta berriz partida abiatuko zaiku behaz pausa hoi rentuik, Urruñarrak botin eta Urruñarrak aitzinin, 14 eta 5 beti aitzinetik. Kasik 10 punduen antzua, Urruñarrak hartu dutena. Eta mementoan murrua txikitzen dutena eta punduak kudeatzen dituztena indartsu arituz. Hale, Jon Bizkubi eskuineko alderat, baina ontxora eman du Peio Irribarrenek bote hoi. Bai, zirri, haide huna du Peioke bai, pintxo azkarretaiko bat. Kuntza eskerreat buz, Peiok defentsan untsa, baina inakik pelota edeka. Azkar joiten lehen sailat. Eta Urruñarrek oino eskua badute pundu untan. Inakik zinez harkatzen dut ringetan ahegin bezala. Eta pundu guzietan ikusten dugu Iñaki Etxegoen aintzinean dela eta bainat Maitea Giberetik ari dela alduen bezala horre defentsan. Horre entxeratzen bi murruekin Jon Bizkubi. Eta untsa Peio. Aldeuntan, suerte ukandu Peio Irribarrenek. Eta ez duindu ere man ari izan Iñaki Etxegoenek pilota hoi. Eta 6. pundua beraz azpandarentzat, 6 eta 14. Azparnekoek hor zinez, haitia nula egin merden puntia egiteko, eta bizten badi Iñaki oso gogor erditan, eta jo haitzinin tinkatzen badi jokia jone bai. Gero, Xabi, emaitzaren aldetik egan behar da, zinez egin dutela zilua hastapenetik, zenta zazpi eta zelo ziren, zazpi eta zelo, hamala lau eta 6, sortziren punduen deskarta da, baina deskarta horrean burua ez da honditzen, txikitzen dute, nahiz eta beti mugua urruñaren dako den, txikitzen dute deskarta alere azpandarek. Nekeziak, eta ere maiten alduen bezala binatek. Indartxu Jon Bizkubi, pilota edera Iñaki Etxegoen entzat. Binat maitea entzatzen da haintzinean jokatzerat, nahi luke ez sagarazi Iñaki Etxegoen, baina ez da beti errez, beraz gehiago ari da Jon Bizkubiren gainean. Iñakik arte sare, sartuko da hoi, ez, bena ingatzen gibin, eta hoi pelota gogo jarrai. Nekeziak binaten zat, untsasko joan egina zuen oino Iñakik pilota hoi. Eta 15 ditugu Urruñakoak, 15 eta 6. Lehuntan ardietxiko utuztenez 10 punduen antzuak ikusiko. Iñakik hor, bosgarren marratik jale egiten holako arte sare bat, ibelin inguatzen da, eta Iñatek ezin deuz egin. Nik egeran Xabi, ez dakitzugut tekniko aldetik ikusten duzunez, baina ez dut aterabideik ikusten azpandarentzat. Puntia egiteko, oso gogor. Eta pundu berri bat hor, Jon Bizkubik sartu duena 6. bederen, ez dakitenak markatu dituztenez, eta pundu bakarrik Peioren dako botez. 16 eta 6 hor ditugu 10 punduen deskartak. Bai.
Eta Jon, segidan abiatzen, sakatzea eskejetik. Denboi galdu gabe, abiatzen da berriz eskuineko paretaikin balin ba. Bai, nahi aburregi waikun. Beinatek badu, Antxun. taulatzen, eta Iñaki defentsan waikun. Beinat, atakan aliuntan behar bada, ez eskerreko murua onkitzen du Maleruski, Iñakik aideat peiuri buruz, eta aliuntan taularen gainerat, luze. Iñatek lekia, eta untsa, taula paretipi. Iñaki sartzen taula hun bat inbiatuko da, bai. Bena gogo. Ere baiten du. Bai. Ere, bizpairu gauza pastu dazko burutik uste dute. Ez dakit, efetuekin zer egin nahi zuen. Pelota gogoja, mehian itxasik igontzei hor, eta... Subera lasaiki behar ba, aritu, eskapatutako pilota. Abiadura emiken ikusiko dugu, haintzin hortan, ezkerreko besoaikin, eskuaikin. Lehenik eskuinaz plantatu, go eskerraz, eta abaiagian, haizin esker jo hor, bena gogor. Zazpi azpandarentzat eta beti hamasai urruñako ekiparentzat. Peiuri behar nabotian. Ez diagoano junik betikotz. Urruñakok, beti horti azpandakak, untsasak eguna, Iñakik biltzen ez? Ez du biltzen, bigarren sorea sakea beraz peiuri beharentzat boteaz. Sak eguna, sortzi eta hamasei. Haide, sartu behar zen, bestenaz hauargik isartzen zen hunat, gui bus. Gure honetan zen, Ubezuen txartzia. Sogelant. Berrize berbotia hoi apalago, bena untsasakatuik eta Iñakik untsabiltzen. Hurruntzen jokia. Beñateke bai taulatzen, Iñaki sartzen. Haide ez peio, bena ez du bono tinkatzen haide hoiko, no? Eta eskerraz mozten, bai huna. Eta Jonek, artesade. Untsa, asko, bien artean eta ezin dute deus egin azpandarek pilota hortan ere Maleruski. Artesade hoi untsa atzamanik dio, gaina trinketuntan. Hamazazpi eta sortzi beraz berriz urbiltzen hamar punduen antzurat aukeiterat azpandarrak, urruñarrak bakatu. Abiaduren mehekian ikusiko duzuer, artesare, peioren gaineko aldetik eta bainat gibela eta jona zen. Eta jon da beraz kokatzera eta bosgarren sarean numitan. Eta jon bizku berriz botatzen abian eta bainat beraz parean referea maiteko. Abiatzen da, eskiniko alda egin ez, paret eginen du, bena peiok lehenik hartzen du haidez. Eta bai Iñaki eskerraz urrintzen, eta peio gibeli dat. Azpandarrak, aluten bezala, maiten dira bakotxak bere lekuan. Iñakik erritan usten. Iñaki indartsu ino gibelutnara, eta bainat kasu gibeluntan kokatua, lehenik hartzen du aluen bezala. Heltzen da alere numitan, peiok lagundu behar. Esrituekin oino, Jon Bizkubi. Ebot gibelin, bainatek untsabiltzen, erritan usten, Iñaki goi bat dupada. Erritan usten hin bat, eta bainat kasko. Iñaki haidez defentsan, huna da ez falta gaineko maja. Ez duen hitzek egin mementoan, lehenetarik du, Ez du hen itxuti. Behatzi geren pundua azpandarren zat. Atxikitzen dute, emaitzaren aldetik, atxikitzen dute deskarta, sortzi punduen deskarta. Hastapeneko deskartua, zazpi eta zeru errepikatzen naiz, baina horrek du menegin, eta horren buru, jokoan pundu gehiago ikusten dugu, naiz eta azpandarrak ez da egiten nagusi diren punduan, sofritzen dute ere, baina emaitzaren aldetik hasteko atxikitzen dute emaitza, eta iraunarazi behar dute partida. Eta Iñaki ere indartsua da, beraz partida irautearekin, otea akituko denez, ikusiko. Naiz eta favorituak diren, egin nuen bezala emaitzen aldetik ikusi emaitzak xapelketa hastapen untarik. Enazien esan duten azpandarrek. Gibeleko sailat buz eta Iñaki kuntzabiltzen. Peiok taulan usten, Jon sartuko sotamanoz eta bainat esker jairez defentsan. Guai Jonek bat dupada ez erditan usten, mena hurrun jiten da eta fite. Eta usten deio pelota edera Iñaki, Mandiok erditan eta susen eta hurrun. Guai taula luze bat, bena ingoatzen da, eta pelota edera bainatentako guai, ia profitatzen dinez. Eskineko paretala, Jonuntza defentsan. Peiok eskuina bat.
Ale, Peiorentzat. Berriz eskuin, mena ez untsa joik, Jonek guai bat dupada. Nostuko ez da joztu behar haintzin hortan, Jon Bizkubrikin, bere efektuerekin eta zinez adreta da haintzin hortan, Beñatek pelota ere jaita emaiten Joni eta behiz eginen du. Hurruntzen taulaekin paret handi bat eginen du. Ale, itzulian Beñatek untsabilu taularen gainera eta... Ale, erdian, Beñatek aldiuntan. Arte sare, untsa, pumpa sareat, bez, unatzen du aleri Iñakik. Sareat aldiuntan, defentsan atxikitzen Jon Bizkubik. Eta falta. Ale, aldiuntan pixkat gaina hartu dute, pundu untan azpandarek, azpaldiko partez, eta emaitza ere egin dute, pundu egin dute, ardietxi dute. Bai. Hala jokoa iraunaraztearekin azpandaren alde da eduriz. Bai. Eta txikitzen eskartaua, hamargarren pundua beraz azpandaren zat. Bai, Jonek bazutin aukerak hor jentzeko puntia, baina ez urgentu eta geho azkenin peiok jukia begain hartu eta urgentu puntia ederki. Nigu hor. Taula oso zale hartu dila eta Iñakik ezin bile eskeraz. Eta perrize peio abiatzen. Sakeaikin, eskerretik, eskuinat buz. Ez, xuxen, gibeleko sailat eta oso untsa sakatuik berrize. Bai. Pondo berri bat, botez, hirugarrena bederen sartzen duena peiok. Bai, eta azpandarrak beti bizi hor, hamazazpi eta hamika. Hala, utzi dute tempesta pasatzen, festaketa pasatzen denez tempesta, baina ez da urgun, baina atxikitzen dute, amor atxikitzen dute, azkar atxikitzen dute, eta horra moru, 6 punduetan dira. Bai. Bakarrik partidan astapenean gira, ez gira erdia ez da pasturiko ino, beraz, luzatzen alu. Eta peio riban botea ezkerreko aldetik. Ezkerraz indartxo ino Iñaki itxugoen. Bizkubi, ezkerrerat buruz, xareat. Ale, pelota badi hor, jentzeko, xuxena, pelotako jabai, eta oso ontsa joik. Bai, zinez jokulari edera Jon Bizkubik untxare mandu pilota bai, eta pumpa xare sartu da. Hemezortzigaren pundua, Urruñako pilotarien zat, eta beti hameka beraz azpandaren zat. Usten dugu berriz hor, xuxena jordi, eta pumpatak geho, gibleko sailat jo, ezin, Ian maiteak ezin bil, ezin xak lehenago. Eta Jon berriz abiatzen sakatzea, haike peio bezala eskerrat duz baikun, untsa biltzen, peiok bena pausatzen Jonek. Pilota eman duena, Jonek ere, oino eman du, efetua pilota lehertarazteko eskuineko paretari buruz, belineko paretari buruz. Bai. Eta peio irribarrenek maleruski ezin du ere eman alizan, bizik gurrazen hori ermaiteko. Bai, Jonek batutin kolpe eta iko bat, ez da jokula ihan inskabale horren egiteko efeit horrekin hor eskerraz pausatzia eskuin. Pilota lehertzen da eskuineko pareta engainen eta pintia egiten. Abiadura emekian ikusi duzu beraz. Eta Jon Bizkubi abiatzen botatzerat peio untsa iretik eramaiten. Beñatek lekia gibelin. Zinkatzen esker. Jonek usten erditan Beñatentako. Oiatik isusia. Bai, Beñatek ez dut usu egiten. Ez, erretin ginoen gaztetan gertatzen zela, lehen mailekoetan gutiago ikusten da. Huts bat kitorik eman duena, opari bat eman duena. Eta hogoietan ditugu, partida erditan ditugu beraz urguñakak. Hogoi, eta hameka beraz azpandaren zat. Eta Jon Bizkubi botatzerat ezkerreko aldetik aldiuntan zer ginen du eskuineko paretaikin, kasu gibelontarat, baina labura idezen eta Beñatek untxara eman du. Peiok ere duda hor, eskunaz ezkerraz, eta pilota edera ukaren du Iñakik. Itzikatzen hain zinoktan, untsa defentsa noin Peio. Peio kaldiuntan kentzen untsasko ezkin, baina ere maitena Iñaki itxiguenek pilota hoi. Beñatek taularen gainerat. Iñakik ere defentsan zer pilota eman duen. Eta hor. Taula huna bena ingoatzen eta Beñatek guai berriz rukia begain hartzen ahal. Jonek pelota edera izten ez, Peio entako untsa muzten Peiok. Eta pintia. Aliuntan untsa duten. Anta bi urguñakak hortziren, Jonas ziren bakotxa bere pilotaren alde. Baina ez dute ere eman ahal izan. Eta azpandarek beraz bigarren pundua egiten dute. Naiz eta urguñakek hogoi dituzten. Bai,
Joanek uste ginen pelota gaizki jotidan, efeita ekin hor eskerri maiten jale, muzten, eta Iñaki errebotin hen bat hurren, ikusten izan bezala, eta hor din. Ezin bil. Hala, bi urguñarrak lurrian, ez da usu ikusten, partida honetan ez ditugu biziki ikusi, besakiak ikusi dugu bere gehiago nekezian. Urguñarrak momentuan azkarrak ziren, ez dakit zerbait ateatzen alden ez pundu hortarik, baina itzuli kudenez partida hote, ustuko gehiago beharko da alere. Peio sakian eta ez, pintu bat, berrize, sakin, untsa sakatuik. Laugarrena, Peio Irribarrentzat, eta 6 pundu aintzinen eman dituena Jon Bizkubik botez 13, Azpandarrentzat, eta hogoi. Peio kuntsa sakatzen hor, eskerri eta eskuin, kuntsa kambiatzen. Hala, beti, zazpi, hastapeneko pundu horiek. Eo berriz abiatzen berriz eskuin, untsa bihi. Pala. Gogor biltzen dira bai, justo biltzen, eta untsa eskerri zarten. Jonek defentsan oso untsa maiten erditan, eta bainatek, inkatzen. Peio goi badu, pelota edeka. Untsa hurkuntzen taula luze bat zeginen du, iskin pin. Ze pilota biltzen Iñaki. Haundia da, baina badaki ere apaltzen piloten biltzeko, Hau ere... Zarten lehio bai, eta hoi. Heltzen da, bizi da baino. Errestasunak erakusten dituen Iñakik. Bainatek bendeka mini bat, untxarra ezarten taulalat. Iñakik berriz taulatzen ez, paretatzen maiten. Azpandarrek ere untxa ardiesten artesare, eta publiko ere animatzen, nahi nuke sinetxio itzikatzen aldituela, dituztela urguñarrak Azpandarrek. Usten izi hor, Iñakik usten erditan, eta bainatek untsa joiten artesare hun bat. Jon ezin txartu zaidez, eta sailat. 6 pundu, nostuko bazen espalditz, eta 6 pundutan izanak Azpandarrak. 14 eta hogei. Hortia, beti biziik. Eta sakatzea abiatzen eskerretik. Iñakik hartu beharko eta untsa hartzen. Peiok eskerrean, baina untsara maiten Jon Bizkubik. Jon oino iritik. Pilota edera Peiorentzat. Eskuin ez da sartzen pompasare. Eta hoiatik ez? Ez da ere. Eta efektuarekin, baina untsa zein dudu bainat maiteak. Untsa Peio defentsan, ahezartzen. Hoi, fite helduzen horrazen, hoi. Fite helduzen, antazalua da, Peio Irribarren, baina aldiuntan amor eman dukan behar du pilota horren dako. Eta urguñarrak beraz berri zain zinean, 21 garren punduaren zat, 21 eta 14. Lehen pelota bat untsa defenditu Peiok, ena bigarrena fiteska horra. Ez denboik eskerra azplantatzeko eta lehen txai hortan txarten. Eta Jon Bizkubi berrize botin, abiatzen. Eskiniko paetaikin hoi ungatzen da ez, guetako. Guetako izan da, bai. Guetako izan da, eta zazpigarren pundua bote sartzen duena Jon Bizkubik, 22 emaitza orokorrean eta 14 Azpandarrentzat. Berriz abiatzen botatzerat Jon Bizkubi. Berra egiten dugu, mena hoi pareta Peioentako izanen da, untsa biltzen. Untsa erakortu du Peiok, bai. Iñaki erditaik, eta falta egiten gainen, bai. Epaileak errandu, margaren gaineko aldeat pastu dela. Eta Azpandarrek berriz bote hartzen, 15 garren aldikotz, 15 eta 22. Abiadura emekian ikusi duzue. Eta dinen gira berriz zuzenerat. Beti ududu urguñarrak joan entila betikoz partida hortan, baina ez tia heltzen horrek goikun egiten xilo definitibo. Ez, zute hiltzen partida. Ududu haldira hiltzen, baina ez tia hiltzen. Beti 6 pundutan, ez dira gehiago, hurbiltzen al gehiago momentuan, baina pundu berri bat alere, 5 garrena
Peio Irribarrenentzat. Bai, mantentzen batia hola, partida jentze hortan, teixoa eskolelaik sartzen. Hala, zukerreiten duzu bezala, Iñaki Etxegoan biziki azkarra da indartsua da, minan partida iraonarazten bali maute, zendako ez jokoa itzuli. Hortarik, ari dira azpandarrak azteko, beren autua ona izanen den, eta anartean Peio Irribarrenek bote bat sartzen. Eta hori onda biztan da azpandarrentzat, eta anartean bainat maitea pausatzen baita. 6 eta 7 botez ere, numitan dira, Oita bi eta 17, oino... Eta 5 puntuko tartia hoi, ez dakit aspaldietzen... Ez. Huian zen, eta beti hortia. Eta abiatzen da berri sakatzea, untsa sakatu berrize, paret, ez. Hoize sakia, hoiz da usu ikusten, eskuineko pareta eta segidean sairatxartzen, hoi ez aitzinak ez giberak ez deus egiten ahalbiltzeko. Eta 4 puntutan ditugu azpandarrak, sinesten dute, agazin dute. Hala, kiduren atletik nostuko Peio Irribarrenek irauten ahaldu luzaz eta zinez teknikoa da eta fisikoa da mutiko gazte hoi. Eskuineko paretaikin, aldiuntan hurbiltzen da Iñaki Etxegoen untsa hartzeko. Peio kaidez untsa hurrintzen eta Iñakik ezin bil, bai. Eta bai, hortia, azparnekok. Jinketa amini bat jatzartzen da, bai. Haizia, mementoan azparnekoen alde da. Eta pausa hartzen die ritmoen muzteko hor, dinamika txar batetan tia. Pentsu dut, aldiuntan urruñarek hartu dutela pausa hau, ikusten duzuen bezala zuen pantailetan, beraz Iñaki Etxegoen hor, dina kontseilu hartzerat urruñako trebatzailekin hemen, zoko ontarrat. Hiu puntuko tartia baizik azkenin. Hala, biadura emekian, beraz, musika pixka batekin segituko ditugu azken punduetako pilotakada batzuak. Mentuz momentia bai ohitazteko bigarren mailako partidak izan entila, da guna astebian bai gainaneko trikentrutan. Alde batetik lehen erdi finala ikanen dugu Antion Amulet eta Deni Ager Pagolaja, eta bestaldetik Julien Etxegarrai eta Paulo Bidar, eta bestaldetik Mauleko batzordientako Aetz Etxartzerazola eta Sebastien Keheia ikotia, eta ez daki noren kontra ikotien, azken laurden finala egun jokatzen baitzen, endaiakuen eta atzahiko batzordien artin. Iker Jamiano Gorka Otaro izan txez, alde batetik eta bestaldetik Mikael Masson eta Jean Amestoi, ikusiko behaz Maulege tajen kontreno jaikotien, finaleko leku batentako. Hala, finala ipatzen baituzu, lehen mailean ere gu irru izanen gira, berrizunak dinen gira, garainen dinerat barkatu egun 15, abenduaren 13 edo 12 hortan finalan zabaltzeko, beraz iparraldeko finalak. Eta dira badugu ekipa baten izena, hori badakigun izanen den, atzo irabazi baitute beraz Xarako Larretxea eta antzetu berri izena orain. Larretxea eta Unai Etxeberri. Eta Unai Etxeberri, bakatu. Horiek dira barne izanen dira, eta noren kontra hori jakenen dugu, naiz eta urguñarrak untsa hasia diren, baina azpandarrak hor dira, hor biltzen ari emeki. Lotzen eta hor jonek, untsa puntia egentu, zanku eta joz peioen gaien, peiok haide usu azkaja, ordin zanku eta isatzen joiten amini bat habo eta puntia egentzen. Alde honetan gurri izanen da beraz urguñaren alde, Ogoita lau eta emeritzi bilduak ziren azpandarrak. Hoita hiu eta himetzu urguñarentako, Jon Bizkobi botin. Ja, Burska, peiok aide hunaikin untsa biltzen, leheneko saila buz, eta puntia egiten, eta bai, puntia egiten zarabostia. Untsa asko biltzen peiok, zenta airetik eraman du, zinez, kansik lehen salerat, eta nekiziako ganditu Jonek pilota honen eramaiteko, eta horren buru azpandarrek egin dute pundua, eta berriz hor ditugu hiru pundutan hori, no? Oaikon partidan ahunt sartuik. Peio bejokia plantan ezarten, eta untsa. Inarrak elgarren artin mintzo.
Ikusten dugu, xapelketaren formula zinez luzea dela, eta beraz hasiak ziren badu bultia bat multxoko partidetarik. Zenta lehen itzulia izan da urriaren 5ean, eta gero alainan beste itzuli bat izan da, beraz nahiz eta gezki hasten balimada ere, xapelketa luze izaiten ala, abendu erditzu hartu egiten da, bilabete eta erdiz aniz gauza izaiten ala, azpandarrak nekez hasi ziren zenta pio kolpatu izanik ordain bat izan da. Baina hor, berriz, bigarren fasean berriz sartu dira jokoan, eta hor onburu, erakusten dute, jokoa, zinez untsa plantatzen dutela, zenta egan anuen neoketzuela egina hogoita lau baino gehiago urruinaren kontra, eta hor azpandarrak deia hogoita batetan dira, eta bakarrik bipondutan urruinaretaz. Hogeita bat eta hogeita hiu, eta untsa sakatzen peiok berrize biltzen eskin motxa honkiko, eta hor pelota edeja, Beñatek jabakitzen hartzia, hurruntzen eta falta, Opari bat, domenia zen, pilota edera zuen Beñatek eta ez du bat ere baliatu, eta gehiago dena pundua eman du hor urruinarek. Hogoita lau beraz urruinaren dako, eta beti hogoita bat azpandaren zat. Ikusko dugu Beñaten petxu hori. Gainiko alderat joan dena lehertzerat. Eta maiten, bai. Peio, zinez, lehertu da pilota hoi eskuineko paretaikin. Untsa joa zuen Jon Bizkubik pilota hoi. Eta hogoita bost beraz, eta hogoita bat azpandaren zat. Jon, holdar berean abiatzen berriz botatzerat, eskerreko eskualdetik, eskuineko pareta, binan laburago izanen da. Ere maitzen, baina erritan usten, eta Iñaki guai, pelota edeja, taula luze bat zer da hoi, ege bot. Beñatek eskertinkatzen, Jonek berriz ezarten, eta Beñatek pelota edeja. Iñaki eskerritik eskerrilat untsa. Beñatek, egerat buz, Jonek bi pareta edeja, peiok biltzen, bena usten erritan. Iñaki itxiguean Beñat maiteak tauraren gainerat, untsa. Horrekatuago da jokoa, hori? Zinez hostian, ramban ari ziren urruñakak, hor gehiago joko ikusten dugu, eta urruñakoak ez dute hain gaindia hartzen. Bai. Beñatek bai pelota edeja, ahtel sarean, Jonek biltzen, bena pelota edeja usten Beñati, Beñatek. Beñatek, punduak iraunaraztean, azpandaren alde da, eta badakigu Beñat maitea bezalako bat, badakiera iraunarazten plazako pilotari haundia da, beraz ez dako beldurrik egiten iraunaraztea partida, eta beren horretan izaiten ahala. Eta azpandarrak berrez hiru pundutan, hogeita biga, eta hogeita bosta. Huinarrak ikusten zu, hek edu da, bian. Hoida badelaik favoritoa. Txapela janzten delaik, amini bat hoi da rispia, geho partida gogortzen delaik. Duda buian barren dela, eta bestek ez tida galtzeko, eta hola hoita bita, hoita bost, hortutugu azpandarrak. Eta botin, peo irri barna abiatzen, paret, ingoatzen da gibelin, Jonek pelota, uizan erritan. Erakortu zuen peiok, Jonek pilota horren hartzeko itzulian. Arte sari ez, taurera jonen da pioren pilota hoi. Pilota edera Iñaki irentzat, taula bat luzea, Beñatek zer diliberatuko du itzulian hartzea. Bai, ateratuko dako untsa. Iñaki oino taula luze bat, haure itzulian behar bada, bai. Beñatek aintzin hortan ez, taularen gaina joan da. Kasu, peio. Jonek usten, Iñakintako Iñatek asko bena falta. Indartzu, bortzatzen, Iñakik, kasu, hala, duda sartuko dakote, hola, emeki ari azpandarrak gogortuz jokoa. Eta, hala, bizpairu pilota eman dituenak, erraiten ginuke, Iñakik. Eta azpandarrak bi pundutan baizik, Xabi, bi pundutan. Hogeita hiu eta hogeita bost. Trinketa hau berotuko da, uste dut, partida bukatu entzin. Espero ez da animaleko giroik momentuko, bena, jentzia haitzin mentuz?
Eta Peio abiatzen sakatzea segidan. Eskiniko batekin txaki oso huna, hoi, sartzen da. Oso untsa sakatzen du Peioek. Zortzigarren pundua, eta ez dakit zerra nahi duen, baina nik markatu ditut azioko zortzi pundu botez Peiorentzat, eta Jon Bizkubik zazpi bakarrik, naiz arrasusen, baina botetan hasteko, azpandarrak aintzin, eta jokoan ere bakarrik pundu bat faldatakote berdintzeko. Sakatzen untsa behize, untsa biltzen inakik, bena pelota ere jauai, bena atentako hau. Ia gozatzen dinez, izten erditan lamino bat, inaki sartzen eta hurruntzen. Beinat defensa lanetan, untsa biltzen eta pumpa sailat buz, ez. Ale, Peiorentzat urrun. Iak hurruntzen, haidez, inaki. Maiteak itzikatzen aintzin hoi, baina hortzen Jon. Peiok hartu beharko defentsan, pilota hoi. Hale, binat itzutzen da gibelka, usten du gibela joiterat, ateratzen dako edera. Hore, efetuekin. Eta lainan dienatua, Peio Irribar nolaz ez, onbeste efeturekin aintzin hortan. Eki apuñaz, eskerrat buzuntza, joneko bat dupara hori untsa muzte, ezartzen eskuin. Hortzen Peio. Ze pelota bildudin eskuin hor, eta hori falta. Eta ados. Ea, partida ez dira izultzen ari, hor, jaiten zinuen, etzela entzuten dira publikoa, entzuten da. Trinketa ambalatzen nahi. Eta hor dugu lehen berdinketa partida hontan, horretaraziko dut aldi bat berriro, zazpi eta 0 abiatuak ziren, eta zinez ikusten ginoen aixeari urruinarrak, eta hor, itzultzen ari da, eta azpandarrek lehen berdinketa egiten dute hor, 25. Hoi da, lehenago egiten behigunin etziela heltzen partidan hiltzea, eta bai. Hola zertantien, hoita bostan bardin. Dudak sartzen, eta horrek ere Jon Bizkubik puntu bat emaiten, duda sartzeu dakote beren buruan urruinarek. Eta defentsan laguntzen dira, mintzatzen dira hainiz, baina duda ez da erraitekorik beren buruan da. Eta azpandarrak, jone derrimit ere ikusten dugu, gehiago idekia eta sinesten, normalden bezala, 25 berdin. Hoita ziko du, eta xapelketa guzian, ekipa batek ere ez duela 24 baino gehiago egin. Eta hor, azpandarrak deia, 25 egin duzte eta sinesten dute, haizia alde dute. Untsa beinatek eta, jonek gaizki jomena biltzen. Eta Inaki barik pelota erditan, eta falta itxusia erretzen duzu bezala, horre, opari bat emaiten duena Inakik, azken hamar pundu batean, eskaini ditu pundu batzu, eta azpandarrak lehen aldikotz aintzinean. Hoita 6 eta hoita 5. Uste dut urruinarrak ez dira usatuak gibeletik izaiteaz, erretzen zinuen bezala, xapelketa guzia aintzinetik egiten delaik, aire zaire, gero partida gortzen delaik, dudak sartzen. Eta bai. Eia heltzen tinez halike. Hale, Inaki ikusten duzuen bezala, duda sartua beren buruan. Azpandarrak konfiantzaz betek, mesimentu ikenti ez deuzu iti gaita. Ez. Gugortzelaike bai atxiki die eta... Biek zinez atxiki dute untsa, eta mementoan argunt mesitua duten lekua. Peio Irribar nobotean ezkerreko aldetik. Josakatzen beti, Inakik untsa ezai eskia eta biltzen, erditan eusten. Beinatek esker, Peio sotamanoz, hurruntzen, taula huna. Inakik lekioa mini bat, bai lekia, Peioan aidien gainat, Peiok eskuin. Untsa! Ze untsa bena jonek biltzen? Eskin untsen gainat? Ze puntia? Bizida, pilota! Eta beinatek amore bandu. Ze joko egin dutena biaintzinari horiek. Zinet, berbizte bezen teknikoa da, eta ez dute nahi utzi ukan. Eta jendek ere preziatzen, beste berdinketa bat, beraz, bigarrena, goita, hala. Jonek ze pelota biltzen nintak geho Peiok bai, berria enkontre, eta bainatezin jun geho, ze puntia. Bainatenako ez da beren lehentasuna plegatzea eta azpiko pilotarien, apaldiren pilotarien doitea, seka. Eta hogoita seina berdin, bigarren berdinketa partida hontan. Atxaire hartzen dute lau pilotariek. Eta Jon Bizkubik deliberatzen beste pilota baten hartzea.
Kasu importanta da, bai ez dakita pilota biziago bat txeka joanen denez ote. Bai, segur bai. Badu klaska hasteko antzuten dutanaz? Bai, eskin. Azpandarek etzarrena egin dute. Kasik hamar baten punduaren behanta zuten. Bai. Emeki egin dute beren beranta. Eta horan buru hor dira. Goita 6 berdin. Bai, bigarren partida bat bezala hasten, hoita 6 bardin. Hamalaui. Bizkubi botin. Eskuinat buz, peiok, haidez untsabiltzen. Ena jonek pelota ereja, eskerrat buz. Untsa segitu bainatek hor. Neki eskeraz, gaizki jo bena biltzen. Eta... Zagere, gauza sobera, sekatzen duen, baina sobera komplikatoa sekatzen ditu. Ez da mementoa jostatzeko, baina hori bere jokoa da, beti hori da. Batzutan biziki eder dela eta egiten duenak, baina hor, kasik opari bat eman du oino eta ez da mementoa. Bai, geho konfiantzantzileik, ez da leik konfiantzeik, gugurra gora hoik partida hastapenin, horako ikaltik. Pilota edera zuen, morrutik 3 metretan zen eta margaren azpian eman du. Eta azpandarrak aintzinean berriz, hogoita 7 eta hogoita 6. Pundu tipipat balimada ere, dena ere hon. Pundu guziak konda dira. Ibarren eta maitea bai, aipatzen behigutin plazan etxeguen hor. Huke bai frantziako txapelduna urten plazan, huke bai plazako zukila ihunak. Eta trinketine bai, fosta. Pilotatza hau ere Iñaki etxegoen entzat eta ez du ere man ahal izan. Eta Peio Iribarnek sartzen du bere behatzigarren botea. Eta 2 puntuko eskarta bai lehen aldikotz. Bai orokorrean, bai boteetan ere azpandarrak nagusi. Behatzi bote Peio Iribarnentzat, 7 bote Joan Bizkubirentzat. Hor zinez, egilmo apaltu da bartean, egilmo faltsu bat da mezan sartu gira. Ez da bate hastapenin bezala eta azpandarrak nausi. Untsa sakatzen. Beinatek guai pelota edeja, benabizten erditan. Iñaki Joan pilota horren txeka. Ederra ukanen du, nahiz eta eskuineko paretari kaso egin behar duen. Peio hor da defentsan oino. Ze efektuarekin, nola eman duen oino Jonek pilota hoi. Aliutan eskuin. Peio hor da defentsan. Goiti joanen dako. Ez da sartzen. Eta beinatek ere maiten, bizi da oino pilota hoi. Tesarean hoi untsa joi. Untsa Jonek eman duena, hala. Gauza basikoakoak, edo ez nola gaiten alden, baina hala, sobera jostatu gabe haintzin hortan, trinketeko jokoa lehentasuna eman du, ezkerrerat joz pilota hoi, sareari buz, eta untsa eman du. Eta urguñarrak giberetik, baina pundu txipi batez, hoita 7 eta 8. Ezin egan nola buratuko den partida, Xabi, ez da erretxe, zinez, azpandarrak sinesten dute, urguñarrak ere hor dira oino, indartsu. Partida hastapena ikusten zinez uste urguñarrak jai baziko zira, eta azkenin. Zuk erraiten zinuen Xabi ustean, urguñarrak ez dute usaiarik ukan partida gogor baten ukaiteko, beraz nola kudeatuko duten, hori ikusi beharko. Peiak untsa biltzen, eta Iñaki haidez untsa sartzen, untsa hurrintzen, beinatek pelota gogorra, bera untsa biltzen. Eskerreat buz. Iñaki behize sartzen hoi ez, taulan. Beinatek ezin bil. Duda ukan du, gibelkatu behartzen ez, haintzinatu behartzen, diri behatu du haintzinatzea, baina pixkat beranta zuen, urratzen aldetik. Baina baita ados, hogeita 8 bardin. Ados jaun neriak ados, erraiten den bezala, 3 garden berdinketa dugu hemen. Hogeita 8. Lehuntan, Joan Bizkubi izanen da botean. Beinatek egizki irakurtu pilota hoi, eta ez da aski entzinatu. Botu huna hoi sartuko da, ez, edo bai, heltzen da mefilat ez. Ez da elu, 8 garren pundua beraz botez Joan Bizkubirentzat, eta urguñarrak lehuntan berriz aintzinat joiten. Pundu tipi batez. Hoita 9 eta hoita 8. Tentsioa senditzen da. Bi aldeta igual. Agabos gutxi da publikoaren aldetik ere, badakite
Bi eskoletara joiten aldera. Eta bildik bena Jonek pausatzen, Peio heltuko da ez, ezin helt. Heldu da, baina hunkitu du pilota, baina ezin du bildu izan muguraino joiteko. Eta azken hamarkadan sartuko dira urruñarrak lehen aldikotz, lehenik bakatu. Goita hamar eta goita sortzi. Jonek azken bizpaio bintetan hor jokia began hartu eta haitu hunak egin. Eta important da, partida tentsioz beteik delaik hor irentze hortan. Untsaida eta abiatzen da berri sakatzea. Eskiniat bez, untsanakatuik ez, Peioan haidean gainat. Peiok untsabiltzen, bena usten erditan. Iñakik pelota edeja, usten erditan. Beinatek erditaik. Eskiriat bez, pelota huna, ez Jonek urrintzen jokia. Beinatek leku bat ugibelin, untsabiltzen. Hale, Iñakik untsataulatzen haure, bainat maitea zola untan. Efetuekin Jon, untsaren maiten Peiok. Kasu bainat, ezkeraz dutu beharko, bai untsa. Untsa joiten, baina hor da Peio defentsan. Pilota zaila, bainaten zat, baina bizi da. Zebiltzen nire hor. Iñakik urrintzen, ubiru hainitxekin. Hale, bainatek untsa ere maiten oino pilota hoi defentsan, baina txikitzen azpandarek. Noiz hartu ez dakit, baina defentsan txikitzen. Demaile da. Pelota izuna hutxegin, Maleuski, Tomaje. Aki joamini bat sigurri bai. Erretxen, azuk gaiten duzuna, edera du bere ezkerra bainatek, baina bi pilota tzarra bildu ditu pundu untan, baina hor amor eman du. Eta urguñarrak aintzina joiten hiru punduz, eta pausa bat gal egiten behar azpandarrek. Dinamika hausteko eta berriz partidan txartzeko bere hala, sobera utzi gabe urguntzerat urguñarrak. Bai, bainatek puntuko gor bat, bizi du hor dine. Bigarren hartz baten txerka junda. Bigarrena edo hirugarrena ez dakit, baina nunbat joan behar dira zerbaiten txeka. Hogeita hamika eta hogeita sortzi, hogeita araziko dautzuet atzu nagusitu direla beraz Sarako ekiparen konduari ziren Peio Larretxea eta Unai Etxeberri. Eta bez, horiek jokatuko ditute hemen berian finala haundia hemendik eta 15 egunen buruan abenduaren 12an, zuzenean izanen da Kanal Duden. Eta gaztetan ere orain ezagutzen dugu, beraz artekoetan, beraz atzu nagusitu dira, beraz itxasuarrak elkartearen konduari diren Unai Pagegi eta Tomas Azket. Eta parrean ukanen dituzte, beraz ostean gurekin balima zirezten, Matien Garatex eta Luka Bidar, beraz hori ere segitzen alko duguna hemen berian 15 egunen buruan. Hala, hori berantago izanen da, baina pilotariek hatsa hartu dute. Eta hori berriz ginen gira, beraz azken hamarkada honen segitzerat, eganez beraz itxasuarrak aintzinean dira, hiru txantxo tipez, 21 eta 28, hamar bat pundu ukanez. Hoi, bakarrik hiru dituzte, Binat. Jonek sakehuna, Beinatek biltzen hau bezala eta Iñakik pelota edeka urgintzen, Beinatek untsak ezarten, esker. Untsasko Beinatek emaiten eta sartzen sarean. Eta azpandarrak hor ditugu, 2 puntutan orain, 29 eta 30. Bada puntuan dana, bat Iñakik ez dira habo haimeste mini egiten pelota horietan. Deia, adostu dira pilotaren gainean, ez dute kanbiatzen bat ez bestiak, beraz. Lauen dako untxatako joaika pilota hori. Hala, pilota sarean beraz, eta Binat, sinesten, beti konzentraturik egoiten, serioski. Bat dutu holako partidak bat deno habu jokatuik balin ba. Eta Peio abiatzen, sakatzea. Untsa sakatzen berrize, Iñakik aidez hartu behar. Paraitipi hunkiko segirre bai Binat hor da. Hor da, untsa pegatu da, haundia balima da ere. Binatek, untsare maitean defentsan. Binaten dako izan da hori ezkeraz, bai ere maiten untsa. Iñaki erditik, artesailat buz, ez? Bai, untsa Peiok aidez defentsan. Jonek urrintzen. Leku bat Binatek. Untsa maiten esker. Eta hoai pelota edeka Peiok, hiaz egin ina behapuneekin ez, petik eta usten erditan.
Beinatek taula luze bat, Iñaki defentsan. Peiok, ezkerraz, eskuineko paretari buruz. Baina defentsan kasu, ezkerraz hartu beharko, bai ere maiten. Joan Bizkubik zer egiten du. Efetuekin arte sare, baina ez da sartzen, kasu efetua, untxabiltzen Beinatek. Haino bi pareta, bizpairu pareta hor, ezak egin nahi zuen. Anta, untsa ikusa zuen. Untsa ikusa zuen. Zinez, untsako katua zen Jon ezkerreko alderat. Eta ikusi dugu, Jon, buatzen ikusi du, zinez, pasatu dela hurbiletik. Juntez bat ez bestia zen hor, metra bat aski zen. Abiadura emekian ikusiko dugunez, zinez untsa, eman zuen hor Peiok, zinez nik astukoenen bate ikusia horratiratzen. Untsa asko biziki urgun ziren urgunakoak, baina Magaren azpira joan da, 32 beraz urgunarentzat, eta 29 azpandarentzat. Eta hoi puntu guziek doble balio die. Arrazen duzu, Xabi. Portantia, urgunarrak hiu puntu haitzinin, eta botia ekin, abiatzen joan. Eskuinat buz, haidez peio, untsabiltzen. Oztuko Peiok denak bildu ditu, ezkerraz ezinez. Eta joan hori pilotu horren xikatzera tentzin oktara eta hau Beinatentzat izanen da ezkerraz defentsan, kasu muruan, Jon. Eta bai. Ale, xantza pixka bat azpandaren dako, ez dute batxia. Apantziaik ez dute batxia, zinez joiten dira puntu guziak atxikitzen duzte, defentsa atxikitzen dute, eta horren buru be, saristatuak izan dira, nun baitean, erraiten algin nuke. Hoi da, hor Joneke bai untsapa usatu eskerraz, bena Peio burrukatu bildu, eta azkanin. Eta azpandarrak ere sartzen azken hamarkadan, hor dira, 2 puntutan bakarrik, 30 eta 32. Ez ditugu denak ikusiako, no, Xabi, partida hontan. Ezin erantzak ditugu lan. Partida baten gainean ikusten dugu txapelketa aizaia bazten bada, partida baten gainean ez da sekula erranik. Eta tentsioa zenitzen da, zinez taula azpiontan, gu bakarrik egira mintzatzen, ne horrezta mintzatzen beste, ne? Denek entzuten dituzte, ne horrezta mintzatzen, ne? Txosakatuik berrize... Peio! Azpitik etzen behar bahutu berena, behar ba iretik lotu beharko zuen, edo ez dakit... Ale, hor dira, azpandarrak alere, 3 puntutan, ez da deus galdurik, 33 eta 30 urguñakak entzinean. Bai, txidu pelota hoi jortea, eta azkenin gaizki plantatuik, ez dakit, pumpatzea utzi bazin, ustez saila txartiko zen, bela... Etzinatu behar. Hale, Jan Bizkubik hartzen behar den denbora, erraiten zinuen bezala Xabi, puntu guziak doble gostatzen dute, balio dute, eta botiak importantzia handia bai du. Xabiltzen Peiok, Jonek berrize pausatzen, oaikun jalbejago, eta Peiok untsa hurrintzen. Iakik pelota gogoja, bena apuñaz untsa elkitzen. Untsa lotzen ezkerra azpandarrak. Iñaki defentsan, benan atxikitzen du Beinatek Spitik taularen gainera, eta itzulian biltzen ahalko du Iñakik pilota hoi erdian uzten. Beinatek Spitik goiti. Taula edera Iñakiren dako. Eta Beinatek untsa tinkatzen pilota hoi. Eta Peiok akidura azuk erraiten zinuena, partida gogorra egin dute, nitz indartsua da, nitz fizikoki da Iñaki etxegoen, beraz akidurari normal da, binana... Ez da penin bezen untsa egin. Gostatzen du hainitz faltak orain. 30 azpandarentzat, 2 puntu haino berdintzeko eta heltzeko urguñako ekiparat, 33 baitira urguñako ekipa pilotariak. Xikoki gogor, bena beti haitzinin. Denek hartzen atxa. Peiok denbo hartzen butiak. Bai, normalden bezala. Eta Peio haintzinean botetan, behatzi bote baditu emanik, eta Jonek bakarrik edo, 8 ditu. Xailat, haidez, heltzen da bezinatez? Ez da heltzen. Hamargarren pundua botez Peiorentzat, eta pundu batetara turbiltzen dira azpandarrak 32 eta 33. Eta mostura bat, beraz, mostura edo pausa bat, beraz, urguñarrek galdegin dutena, senditzen dute suia hurbiltzen ari dela,
Eta, hala, azken, ez dakit, Gilbert Dukazuk denak markatzen ditu, oino ikusten dut markatzen, beraz badaki zetan den. Horita ziko dugu, kotxak hiru pausaldiren retxoa badu, hori da, Xabi? Uste, eta ez da, uste ja, dira. Bai, kotxak hiru uste dut, bai. Ez dakit zetan giren, baina sigur nahiz, arrasuntza badakiela Gilbert Dukazuk, normalen bezala. Eta, hala, beraz, urruñarrak hemen ditugu, gure ondo guntan. Hala, pixka bat jaten, normalen bezala, eta aten ere. Usten erraiten ginoen beste partida bat hasten zela 26etan, eta hirugarren bat egan ginezake, 32, 33. Zazpi eta zerotan zilarik, enoen sekulan eganen hola bulukatu zela, Ez, partida hitzin jodanik favorito, zazpi zerotan pentsatu, habo, konfirmatuk zela, baina kirolin eta pelotan, ez da sekula egiten ahal. Hala, Peio ere atxaren hartzen ari, badakigu teknikoki zinez kirolari haundia dela, bai pilotan aldetik, baita ere esku baloian ere, jokolari ona. Horrek fisiko entako untsa. Bai, anizek hartzen du. Eta berriz, senilat horregia partida, berriz hartzen baita, Peio Irribarren botin. Hale, helguira zuzenerat Peio Irribarren botian beraz ekantzun bezala Xabi eskuineko paretaikin, kasu giberuntarat, nekeziak eta ez da heltzen. Ez da heltzen pilota hoi eta hamikagarren pundua sartzen duena eta ados jan onderiak ados, hirugarren aldikotz, 33 berdin. Hale, jendeak ere animatzen, esku zartekin. Eta Mariruzki, urruñakak ez dute azpandaren dinamikoa hautsi, pausaldia eginik. Eta azpandara berriz janen da botatzerat, berriz aintzina hartuko duten, bakarrik bi punduren aintzina haukan dute. Botetzara hori azpiuntan ezkerreko paretatik, baina nuntza iltzatzen Iñaki itxikoenek. Beinatek kitzikatzen aintzin hortan. Beinatek berriz taula benaz pareta hunkitzen, Iñaki pelota edeja izten erritan. Beinatek untxa taula luze bat Iñakik zer egiten du ezkerraz. Ezkerrirat, ezkerra duena, indartxu. Honek urrintzen jokia, Beinatek kasu, onatzen du. Iñakik ez, sobera bortzotu du pilotai eta ezkerreko pareta hunkitu du. Hale, Iñakik, berriz. Ez dutxu baiatzen pelotak, horra. Iñakik, hau mentuz, bena ez du haina eza, trinket zulatik. Biltzen untsa, Peio haidez, ez baliatzen. Hale, Iñakik jomerko seka. Akitua behar ba Iñaki, etzen baita ezpada deliberatu hastapenean joiteat, uste zuen behar ba jonen zela, baina... Untsa joiten, Peiok ze defentsa. Eta pilotatzara, jonentzat, baina untsa da maiten. Beinatek, aintzin hartu beharko, bai, untsa da maiten, lore. Untsa taulatik, Beinatek, haidez. Jonek ez txumuzten, Iñakik esegitzen bai Iñaki. Sofritzen du Iñakik ere, Iñaki hor pelotetan, bai. Bai, zaunda zangoen aldetik nekiziak badituela, Bai, pelota hoi. Kasu, ateako da bainat, untsa lehen txarera eta pumpasare ez. Peiok ere untsa, sofritzen urguinarek. Nekik biltzen ahal bezala, untsa. Haizea, azparnetik elu da momentuan. Eta bai, Jonek eskun joiten haldia. Ateatuko da pilota bai bainatentzat, ateatuko da. Eta eramaiten untsa. Ze pundua egiten dut. Untsa asko. Untsa irakurtua, biziki untsa hala. Horrek balio zin binti horrek, untsa. Begibela osoak ituk, eta hor pelota baten gainean, urgentzen pintia, important. Ez dakit erraiten alnez, baina odol hotza du joan bizkubik pilota horren amaiteko goxo ikusi du ziloa. Eta urguinarrak aintzina eta joitan, beraz, pundu bat ez balimada ere, 34 eta 33. Hala, erraiten ginoen ez ginakila soberako nolako dateko zuten partida bukaera hau zen, eta ez zuten txokula partida gogorri gukan nola urguinarrek. Eta hor, Joan Bizkubik erakutsi du zinez bere burua hotza txikitzen zuela. Sekatzen gibelirat, bena Peiok untsa biltzen haidez, zinez untsa. Hale, Peio joan beharko seka. Hobitzen una. Eta urgentzen pintia, pena. Peiok ez dila hobitu du hoi, gogorra zen, bena. Eta urguinarrak berri zaintzina joiten.
Bereziki Jon Bizkubirekin untsa mementoan. 35 eta 33. Eta Iñaki Etxegoen hatxa hartzen ahal, hola, untsa dako pentsu dut. Bai. Azpandarrak berriz dutu beharko ino boarat. Jon Bizkubi abiatzen sakatzea, beti eskerretik. Eskun ez, Luze, kasu, ez dagoetako. Taulan, eta hoi Beñatek pelota edeja. Hainbat erritan usten, Iñakik seginen du. Iñakik arte esare hun bat ahoi sartuko da edo biotiko. Beñatek zarraukan du baina ez. Pelota guguka, untsa joik. Untsa jo eta berriz gurri pundu hau, 36 eta 33, kasu. Hiu puntu haitzenin eta lau puntu rentzetik. Azpandarrek beharko dute segidan lotu, bestenez urruinerak urbiluko dira berrogoitarat. Eta tzara izanen da, kasu. Jon Botean ezkerreko aldetik, Xuxen, Zabaletik untsasko Beñatek eman. Ze efetu erekin, untsa jokatzen du. Eta Azpandarrak defentsan oino, Peio Irribarne bezala. Peio Jon beharko seka, Lehatzen. Namai da. Zetena pelota huna zine. Lehatu da, zinez joiten alko zen pilota horren txeka, ez dakit hostian behar ban horbait botatu duenez bustia zenez zute, baina Peio lehatu da pilota horren txeka joitean. Eta 37, Penaz, eta Jonek pausatu izimen, Peiok zinez pelota ijabazine, eskerraz balimazine. Ez dakit, anta zerbait erakusten du hor lehatu dela, anta Gilbert Dukazu ez da joiten sukatzelat, behar uste nuen behar izerdiarekin lehatu zela, baina ez Gilbert ez da joiten, besterik zen. Hiru pundu bakarrik urruinaren zat, irabazteko beren lekua finaleko. Untsa sakatzen, Peio sartzen, huna? Ona da. Gilbert guntza ikusi. Pilota edera dute Azpandarrek, behar dute baliatu hoi, atxurutuki eta ez... Untsa joik Iñakik, artesarea. Iñaki zinez, hastean bezala, zakit finituko duenez, bukatuko duenez, baina indartxo irakutsi du haino. Eta goita 18 joiten dira. Beñatek galtegindo pelota hoi, Peioi, jando bai, baina hartu joa idez, dakit ikusko dugunez, taulan juten zez, ustez, untsa egin du sartzen. Hartu behartzen Peiok, hartu behartzen, bai. Eta bost pondu usegidan urruinarrek egin dituztenak, hoi goita hama hiruetan berdin ziren, eta bost pondu usegidan egin duzte, horrek min eginen du Azpandarrek uste dute. Bakarrik bi pundu hori maiteko, baina sinesten dute hori. Ukan dute gauza bortizatzagorik egiteko partida hontan. Sakatzen, Beñatek aidez biltzen. Jonek, pelota usten. Peio joiten txeka hori, sinesten dute. Iñaki ere maiten pilota itatzara izanen Azpandarren zahata. Kasu Jonek ez eginen du. Ezkerra txikitzen. Iñaki indartxu. Taulatik, aidez, Jonek eskun joiten. Peiok, untsa altsatzen, Iñaki aidez. Untsa ezarten, Peiok edejadu. Urrintzen jokia taula batekin, bena Iñakik lekia. Hartu du pixka tatsa hobekiago da Iñaki alere hor. Ez du ardietxi Jonek xarea Beñatek itzulian helduko da, ez da heltzen. Ez da heltzen eta azken pundua beraz urruinaren zat. Goita hemeritzi. Eta goita amairu, gontzi ezte gurekin entxartuko gira elgarrezketa baten egiterat partidatik landa. Urruinarek azkenin partida urrentze hoi untsa kudeatu die, ez da plegatu gano afea, bena... Untsa abiatu da ere urruinaren zat. Eta hinbetzu eta hoita mahio azken puntia urruinarentako. Prisone hori untsa horre egin die, eta hoi Jon Bizkubi azken botientako, finaleko lekiaentako. Abiatzen da. Hoita emetzi, eta hoita amairu. Eskuin berriz, Peio aidez, eta falta. Eta partida. Eta enostuko Peiok ez du, baino ere falta egin partida guzian, baina azken partidan zinez, azken puntuan barkatu amor eman du.
eta pilota beraz joan da kokatzerat ezkerreko alde hortarat. Entzatuko gira elgarrizketa baten egiterat segidan pilotariak sobera urruinan gabean, artean behar biadura emekian ikusiko ditugu pundu batzu, eta ni entzatuko nahiz horbiltzerat ikusteko pilotari bat edo beste batek izaiten alnez gurekin. Behar arte. Entzuten gaitu? Pasatzen da mikroa? Entzuten gaitu? Entzuten gaitu mikroa, pasatzen da? Soinua? Bai? Hala, hemen gira beraz kantxana, erran bezala, Iñaki Etxegoenekin, bibazu. Ez da erretsi zan gerran, Ez, partida zaila izan da. Nintzen ongi trinketean. Berrik joan ongi sartu da, eta xake enit sartu ditu. Eta gure jokoan ongi zen, eta peiok gaitzeko partida atera du. Eta Beñatek bere partida beti bezala arte xare, pilota guztiak untsa jartzen zituen ezker. Hastapenean egia erran, ikusi ditu hasi zirezte baraman, 7 eta 0, emaiten nintuen oino multzuko emaitza guziak, aire-zaire joan zinduzten denak, bakarrik 24 egin ditu ekipa hoborenak, eta beste guziak aire-zaire joan dituzte, guk ere uste ginuen partida aire-zaire joan nintzera, eta hori buru bate ez da hori gertatu, atxiki dute azkar azpandarek. Bai, 7 joan gira, baina ez dakit 5-6 xakerekin joan gira. Ez dugu jokatu, ez da tanto bat jokatea izan. Eta gero, berdin laburei sakatu du, nik utxak egin ditut sobera, eta gero peiok sartu ditu sake honak ere. Akidura behar ba, erraiten zinuen falta batzu egin duzu akiduraren gatik, zortuko? Ez dakit ziren gatik, baina ez dakit anketan nintzen ongi, trinketean ez nintzen ongi moldatzen, eta ongitzen zuelaik beti pilotain kontra nintzen, sobera horbil nintzen, eta ez dakit eguna edo trinketa edo ez dakit zer zen, baina beharrik joan hor zen. Trinketa, zer diozu ezagutzen zinuen, deia gainaneko trinketa hau? Bai, deia jokatu nuen hemen, trinketa polita da, ez da hortan arrazorik. Hala, berriz horri zaren zirezte egun hamabostekuen muenduan, eta liuntan izanen da Xaratarren kontra, ezagutzen dituzu ekipa horiek, jokatu zira dia horien kontra, aizan zirezte? Ez gira sekulan izan elgarren kontra. Unaien aurka jaz jokatu nuen, baina ez aurten ez gira gurutzatu bat ere. Eta eduiz azkar etortzen dira, beraz kasuan beharko dugu. Bazutan erraiten da final erdia ederrak dilarik, finala txarra dela. Araiz ez da holakorik izanen? Araiz ez. Hala, hortan egoiten gira, mire esker hasteko, goresmenako ino, eta egun 15 arte beraz. Mire esker gainekin. Hala, beraz, plazer bat izan da hemen gaindainen izaitea Siberuan. Berriz horri zanen gira, mire esker handi bat Xabi Negeloari ere enekin izan zena. Erraiten dautzet, beraz, egun 15 arte hemen berian, mire esker. Ciao.